El público de los suelo, pero txapelketaren beste jardunaldi bat kontatzeko gertu, final laurdenetan sartuta txapelketa horrek esan du dagoeneko Jose Matimaiako pilotaririk onentsuenak lehian sartuta daudela eta gaurkoan ere bi partida benetan interesgarri kontatuko dizkizuegu. Azteko ohikoa den moduan Kaiolako partida lauterdi barruan Irribarriak eta Kortazarrek jokatuko dute. Enrique Agirrebeitia, Gabon. Gabon. Bueno, partida benetan erakargarria, Irribarriak 17 urte baino ez, baina oso polita datorren pilotaria eta Kortazarrere zer esan ematen ari den pilotari. Bai, Kortazarre partidu bi oso onak jokat ditu, lehenengo partiduen 20 irabaztan, eta 18 partidu nahin, da bizek uste duzien. Da bi alden nien rekalde, favorito morun etorri zan, bai behorrek errezilua esan, eta oso partidu onak ditu, bai gaurpen tote kontrarizu apur bat gogorra dudeko eta bierrego gehiago dela. Bueno, txapelketak aurrera joan ala, aurkariak ere maila hobeagokoak izango dira, eta horixe egokituko zaio gaurkoan Kortazar gazteari ikusten dozuenez, giroa ez da falta gaurkoan Zaldibarren Olazar pilotalekuan, berogailua topera jarrita dago, hortik ez pasatzeko, eta pilota zalia, ostegunero legez utxik egin gabe gaurkoan Zaldibarren. Une batetik bestera, hasiko da lauterdiko partida eta gu kontatzeko bere. Bueno, bortxe, adin dira, pilotariak Gorriz, gazteena. Aritz, karri, barkatu, Hariko da, karri zure mikrua. Mikrua espau pizten. Zarrera guztia... Etxa, entzuten otzun amenditan, igo. Nik nago ez? Bai. Bueno, hortxe, pasilloa egiten bi pilotariak, Gerriko Gorriz eki Irribarri hariko da, Lier Kortazar Gerriko Urdinez, Leon Castilloa eginda, Gerriko Gorriarentzat, kasu honetan Irribarriarentzat lehenzak egiteko aukera, hortxe ikusten dugu, pilotari gaztea, Aramako gaztea, Ikerren anaia, pilota aukeratzen, anaiaren antzik baldauka eki gazteak, Enrique. Bai, anaien antza gauza askotan badeko. Ez da igula, bai, gauza asko ititu antzeko dira. Anaien trazara ezautu leke. Bueno, hortxe, ezaugarri antzekoak dituzten
Bi pilotari, bat profesionaletan egonkortuta, izarre handi bat, naiz eta, binakako txapelketatik kanpo utzi duten kasu honetan, baina Ikerrek erakutsi du, gauza asko erakutsi ditu, bestak beste, buruz buru bi txapel irabazitakoa da, binaka ere txapela badauka, eta hori ez du edozeinek lortzen Enrique. Ez, bentsatek hasi zen ondo izan, urte biten iruten oin momentu txarri indau, baina, ata errekutuko da, entrenatzen segitzen badu lanien ata errekutuko da. Duda barik, doaia handiko pilotaria dela, hortxe da bere anaia eki lehen zakea egiteko gertu abaia hartu, eta esan dakoa, pilota jotzeko gertu, eki Irribarria. Zakea eskerpaetaren bila, zeigarren kuadrotik, bikain errestuan Kortazar, bolea sartuko da, bolea indartuanetan Irribarriaren eta gainera etorri zaio Kortazarri, lurra ikutu duenean, benetan bizi atera zaio pilota, eskerrez ezin eraman, bat eta hutsa Enrique. Bai, bolea hemen da junta eta atropilla bin jau Kortazar. Ez da pentsa bain beste tietuko zani peloti, baina atropilla bin jau ezin zindago eroko. Zakea ona izan da, eta ondorengo pilotaka da ere bai, lehen tantoa Aramar Gaztearentzat. Hor da eki, bigarren zakea egiteko gertu, kontzentratuta, ala behar du pilotariak. Abai hartu eta badoa pilotarea sakearen bila, beste sake hon bat, eskerrez, ezin jaso, eramateko modukoa zen, baina kasu honetan ez du asmatu Kortazarrek bi eta huts. Saki izen da, eraman ezeiteko moduko ez da izen, behorrek ez dugu eskun peloti ondo sartu eta itxe jaiziakoa, bera. Bigarren tantoa Irribarriarentzat. Final aurdenetan sartuta gaude, eta dagoeneko, partidak garrantzitsuak, Enrique, eta hemen asko dago jokoak, gazteentzat, Olasar txapelketan protagonismo izatea benetan gauza handia da, eta tentsioa ere nabarituko da, dudabarik. Bai, lehengoen egiguren klasifikazioan semifinalerako, garriro azten da klasifikatuko da, eta ja izen eundizek batzen hasi orgoitzen. Hirugarren tanto ere, zakez egin dueki, kasu honetan errestuan ondo aritu da Kortazar, baina hain ondo gozatu du goiko koltsoira, joan zaiola pilota, 3 eta huts bizak ez, eta bestea zakerrestuan eginakoak momentuz azkardoa neurketa. Bai, apur bat jarten espadie, apur bat getxoa jarten espadie, harik onbido genipen, totolinoko. Pelotia izegu apurua junta itxako nien jarriko dila. Bortxe da, 3 eta huts, Eki Irribarria, zakea egiteko gertu. Eskuinez, motz kasu honetan, baina barruan dela epaiek, eskerrez jarriko da Kortazar, altuera eman bere pilotakadari eta dominatzera pasatzeko aukerarekin. Eskuinez orain, Ortuellako Gaztea pilota bildu, eskerrez, luze jokatzeko gertu Irribarria, bolea sartu da Eki, txokoan deja da, engainatu egin du Irribarriak Kortazar, zabalean zain zegoen Kortazar eta txokoan goxo-goxo utzi du Irribarriak 4 eta huts. Bai, hori pelotazu itantu aurrerako pelotazun galdu dugu Kortazar, gorre boloi aso zerritzen junda, baina ahoko zulu nitsitza, da horma beze jo bihota zela pentsau dugu, apur bat engaina egin dut. Bai, gorputzarekin engainatu egin du Irribarriak Kortazar eta bazirudien, bipar eta hormabiko egiteko postura zela, baina txokoan utzi du eta oso ondo horre Iker Irribarria tanto amaitzerako orduan. Aitaren batean 4 eta huts jarri da. Dejadi bintzeu, bape arrizgau barik, zela Kortazar zabaleru zundan, ez dugu arrizgaudenik. Sake bat Irribarriak, ondo errestuan Kortazar, bostetik Irribarria eskuinez, eskerrez jarriko da Kortazar, bolea zorain Irribarria indarrean, Kortazarrek dominatzera pasatzeko aukera dauka, luze jokatu du, eskerrez Irribarria, laugarren kuadroan Kortazarri bote arraroa eman dio pilotak eta ezin izan du behar den moduan jo, eskerrez Kortazar, Irribarria laugarren kuadroan indarrean zabalera behartu egin du Kortazar, gainera etorri zaio pilota eta ezin jaso, 5 eta huts abiadura handiarekin erabili du orain Irribarriak pilota eta horre atropillatu egin du Kortazar. Bai, lehenengo tantun bazizako horre atropilla bineu eta junda Kortazar pelotiana, baina bera jarri binolen peloti pasauiako, eskura jagoako bera jarri binolen. Bai, ematen duenak abantaia hori dauka, alegia pilotakada violentoak dominatzera pasatzeko aukera ematen du eta prest egon behar da, zain dagoena, bestela gainera etortzen da pilota. Bai, horre hain egon bida, zur egon bida hor. Bi pilotariak atxen hartzera, bata
Honekin, Kortazarrak eskatu dugu deskantzua. normala, zerbait nahiko du egin, Irribarriaren jokoa eten batetik, bestetik bera ere lasaitu apur bat, eta haber partidan sartzen den ikusi, eta hori ere pilota da, hori ere partida da, eta hori ere egiten jakin egin behar da, Enrique. Bai, sakerreztu honain jau, eta oingo tantun pelotan ondo hasi da, bai, gero amaitu ez. Bueno, bost eta huts, Armainetan pilota zalea, gaurkoan ere, Zaldibarren kale egin gabe. Bueno, hasi ikuskizuna ikusi egin nuen, Domekan Bizkaia pilotarekoan, Enrique? Bai, oso partiduna. Bueno, hauetxek asteok ere, etorkizunean antxe ikusi gura ditu, ia baten batek hori lortzen duen. Bueno, aileguleke baten bat. Bai. Honenetan gerran da bilena aileguleke. Eskurdia eta Altuna ere, bere zazioan, hola isibili ziren. Beraz, bai. Emongo duen lehentxua. Bengotxean finala bat, Eskurdi nabe bait, bueno, honek hemendik urte mordo bat gora jutun bade izango da, oin 10 urte, 15 anonzin jokatzen da, holako komentari zukonak iziten dira. Hori da, hemendik 15 urtera bisok jarriko gara hemen, eta orduan ere bideo bat erakutziko du, nola egin ziren hemen Irribarrian. Bueno, lehen tantoa egin du, Kortazarrek eskerrez ies egin dio pilotak kontrakantxara Irribarriari eta arnaz apur bat Kortazarrentzat. Bai, apur bat morala, oin berak zakat Irribarria zelan restetan da, behan ipen dut Irribarria ondo gozotu da. Bueno, bortxe, Saskira joan da, guztoko pilota aukeratu du, eta orain erasora pasatzeko aukera izango du, Lier Kortazar gazteak. 2001ko mutila, 21 urte, sasoia itzela. Bai, sasoi eta gorputze eta, bueno. Hor da Lier, sakea egiteko gertu, eskerrez. Sakea da, eskuina sartu da Irribarria, eskerrez zabaleratu Lierrek, botera azterrean orain eskuinarekin, Irribarrentzat erasora pasatzeko aukera zen, baina esker paletan sartu egin zaio, eta ezin eraman 2 eta 5. Ba, esker paletea sartu zaio, eta boti apur bat eskerre dutzin jau, Irribarria bera bejoten sasotxarri, harintxua, ero gentxua haintzen bizan bedeti. Eta aukera hona zuen gainera dominatzera pasatzeko, baina ez du momentua proposa aukeratu eta... Ez da un momentu aukeratu peloti joteko. Bueno, 2 eta 5. Aurretik guriziondi sartu gurizien da la hormara heldu bino lehen peloti, helduako berako orduko eta gero hormie peloti itezkue, irureke batera launtxarrak. Sakean Lier Kortazar, errestuan Eki Irribarria. Hor da, Bizkaitarra. Sake luzea, eskuina sartuko da Irribarria, erresto ona. Eskerrez, txokoan utzi gura izan du hor, goxo asmoa esen txarra, baina ez du asmatu bere alegina, eskerre, gantxoa, txokoan utzi gura zuena, beko koltsoira, 6 eta 2. Asmuo ona, lauko kuadroko marran hankak eta holan zauzulora ondo mozteko eta anisteko. Artista izan behar da. Artista izan behar, eta ona izan dira. Hori lehenko igandeko partidu inda bai, ara beste maila bai. Arekin konpara duzkero, utzi izan da bai, ez. Hankak egitun lekuena, euki hankak eta eskerra ide holan zulora mozteko hortik 14 metro duz. 6 eta 2, aurretik Eki Irribarria. Hor da, Aramarra, eskuinez. Eskerrez, ezin eraman sakea zen, eskerre paretan, eta ia lurretik sartu behar izan da eskerrez Kortazar ezin ezer egin, sake ona, 7 eta 2. Bai, emonda etorro da saki, eta gero eskerreko hormi joda nien berain jo nien ofetu hartu dut, oso zailizien nahi saki egitela. Sake aprotxatzen ari da, Irribarria. Bai, ondo. Bueno, min egiten Irribarria saketik eta horri eskerrak bostantuko errenta dauka, 7 eta 2 errenta polita, neurketa ziorduko, tantu motzak jokatuta bostantuko errenta daukalako. Hor da Irribarria. Sakea luzea, luzegia, beraz beste aukera bat izango du Aramarre gazteak. Peloteo gutxi momentuz, Partidu harina amaitzik ustetak honetan. Asko luzatu barik. Bueno, hortxe da. Irribarria.
Gertu, sakerako. Eskuinez, eskerparetaren bila, ondo atera zaio Kortazarri, hau ere eramatekoa zen, baina oker, errestuan ez da asmatzen ari Kortazarri. Ez da joatu ondo. Da eronan bi erazotzailea dienien partidu hona urtetik asko zaila duzetan. Bata izeten dani sekanti ero buena gehiekin da eta holakue partidu bi ikusten da. Eronan erazotzailea bi alkarrekin kontra, ero batak ero besti faileti ezarri zuertetan da. Bai, kasu honetan zailtasunak dituenak Kortazar da errestuan, egia da sake batuk oso onak izan direla, zitalak izan direla eta pare bazaketan ez duela aukera hondirik izan, baina beste batzuk eramateko modukoak ziren eta horreztu asmatu. Hor da, Irribarria. Hau sake hona da tanto ona oraingoan bai, hau eskerpaetan bebetik eman da eta horre gorputza ondo sartu behar da, bestela kontrola galtzeko arriskoa egoten da eta ezin izan du eraman 9 eta 2. Kortazarrak gaurko partidu ondo joazen, Rekalde favorito morun Rekalde etorri zan da sakautu ondo egiten dut, horre bizok erazotaili baina orduan ondo ontzitzan behonek eta partidu joaz, gaur alrebez, gaur bero dabila eskaz. Oker ari da gaur, oker. Bueno, hortxe da. Irribarria beste sake bat egiteko gertu, 9 eta 2. Eki Irribarria. Abantaia politarekin, momentuz nagusi sakea motza da, eskerrez, gora. Bera estenean, gora beste sake bat. Hau ere eramateko modukoa, ia da bebetik eta bizi zetorrela, baina eskuan ondo sartu zaio. Eraman da errezin jau, gora izan bai. 10 eta 2, erdiak sakez. Bizkaitxerratzen nengo partatzaile bero da txapelketan, bero nukurtetan badau, beste bitxak. Akabo, ondo eskaritza. Nafarrak eta tiputxek eta lau ezak ikusi dutik. Bon. Bizkaitxerrak akabo. Danen jarraitu behar, ez daukaitxura honik. Ez da Kortazarrentzat, 10 eta 2 ari da galtzen. Irribarria sake egiteko gertu. Momentuz eroso. Aparteko erakustaldirik eman gabe. Eskerrez oraingoan bai, Kortazarrak ondo, botera jarriko da Irribarria, 5. kuadrotik luze jokatu du. Kantzaren erdian Eskerrez Kortazar, botiboleaz Irribarria erasora pasatzeko asmotan eta 5. kuadrotik tanto amaitzen ahal egin du da horre Eskerrez zabaleratzen hori oso zaila da, irekitzea 5. kuadrotik nekeza da oso eta oraingoan ere indarrean jokatu du bai, baina bere pilotaka da Kortazarrenak kontrakantxara 11 eta 2. 11 eta 2, pelota erreza, tantu eitxik edo, pelotazo besti dominitan da bilenien lan inbida eta buena inja apur bat peloti tantu mantenidu, lehen esatezan moduna, peloteo apur bat. Ez pelotaz txarto datorru nahi, ondo jota datorru nahi. Han, Jose Luis Mendilibarre armaietan, pelota zale amorratua eta Zaldibarko semea izan da, lehenago edo beranduago, hemen ikustea etzen arraroa izan behar eta hortxe. Ikusten du. Sarri torten da frontora ize partidu guztietan. Bueno, batxeen hartzen ari dira. Bi pilotariak, burumakur, Lier Kortazar, Nazai, Eki Irribarria. Irribarria bere, izan da, korezpan nago, atxegin askatu duena, edo bera lehenago bentsat, bera etxeri da, ez dakit aurrez Kortazarrek atxegin askatuta zuen edo ez. Bueno, kontua kontu. Botiroaren aginduak jaso ditu Ortuiarrak, animo premian, orain arte bere jokotik urrun ikusten dugulako, egia da, aurkariak ere beste abiadura bat ematen dionean pelotari, zaila izaten dela, Enrique. Pelotia dominio hartu nobera dominio, gero nobera dominio bestiek eta gero handik jugadien. Bueno, zan dugu, Jose Luis Mendilibar etorri dela, baina Iker Irribarria ere ikusi dugu armaietan, Jokin Etxaniz ere bai, beraz gaur ilustre asko, Zaldibarren. Sake egiteko gertu, Eki Irribarria, 11 eta 2. Eskerrez hartuko da ondo orain arrestuan Kortazar, boleaz indartu Irribarria, eskerrez arrestazun, irekitzen. Zer egiten duen Kortazarrek luze jokatu du, eskerrez Otamanoz Irribarria, bipareta efektuarekin
Kortazarrek nahi zuen egiteko aukera zuen, ze igerri egin dio asmoa Irribarriak Kortazarri apur bat entregatu egin du, arrisku larri hartu du Kortazarrek, baina Zabaletik nahi zuen egiteko aukera zuen Irribarriak, uste dut deja da egiten alegin du dela txokoan. Bai, baina ez da asmatu. Nahi duen ez da bain. Intenta bai, inez. 3 eta 11 aukera hona zuen, Bueno, momentuz eroso ari da jokatzen eta eroso ari zarenean, akaso, kale egiteko arriskoa ere handiagoa da. Hori eukerako peloti zen dugu, sasoi zaila da eta ez da izena, justu narra paikua. Oparitxoa lehenengo Kortazarrek Irribarri eta gero itzule egin dio Oparia Irribarriak Kortazarri. 3 eta 11. Sake egiteko gertu, Lier Kortazar. Ortuiako gaztea, oraindik ere badauka aukera. Partidan sartzeko, baina dena asmatu behar hemendik aurrera, buruz, amartantuko tajadak eta ez da hain zaila izaten, baina egin bier. Bueno, lehena egin du, sakez egin du. Ez zen, sake txarra, baina ondo atera zaio eskerpaetetik Irribarriari. Baina, zazpikoa darun ondat, eta zazpikoa darun azpitik, eta eskerreko hormi jota eta horrek gauzok. Pixu hartzen du pilotak, ez da? Bueno, 4 eta 11. Oraindik ere zazpitan duko errenta Irribarriak. Lauterrezen barru zaten da. Lauterrezen barru apurrat ondo zaketan da nahi zazpitik, botera zazpitik errezta bizako, da zazpitik anatzi noten. 6 erditik errestuan ondo orain Irribarria, txokoan utzi du, oraingoan ondo atera zaio Kortazarri. Jokaldia lehen txapapera bota duena, kasu honetan txokoan goxo utzita bikaina amaitu du, 3. kuadroan engainatu egin du Irribarria, aukero alegindu da, lehenengo Zabalera joan da, eta ondoren alegindu da, pilotaren bila joaten txokora, baina ez da iritsi, tanto ona Kortazarrena 5 eta 11. Apurra eta animetzen da, Kortazar da tanto batzuk dituen. Bai, oraingoan ondo amaitu du. Eta beste partidu batzutan ditu. Gaur ez da bileiten, baina oino hileike. Eta zuk esan duzu, erasokorra da, eta erasokorra dena asmatzen azten bada, edo zer gauza gerta daiteke. Partidu bulta behi, baina zaila. Bueno, hortxe da, 5 eta 11. Lier Kortazar. Eskerrez. Eskuinez hartuko da, eskerrez paretean sartza kostatzen ari zaio sakea Kortazarri orain entregatu egin du, luze Irribarriak, eskerrez txokoan hilda utzi du Kortazarrek, bipareta efektuarekin Irribarriak, iritsi egin da Kortazar, gero Irribarriak pilota atzean jarri du, 5 eskerrez Kortazar. Bere buruari denpora emateko, altuera eman dio bere pilotakadari. Orain erasora pasatzeko aukera, eskerrez txokoan luze jokatzen ahalegindu da, ez du asmatu indar gutxirekin, orain sotamanoaz bipareta egiten ahalegindu da, eta baita asmatu ere, izan ere horre, paleta ikutu denean, sekulako bizitasun hartu du esker sotamanoak, apur bat engainatu egin du Irribarria, etzekien Zabalera txokora nora joan, eta azkenean 6. tantoa Kortazarrentzat. Oingo tantuen gauze zailek itu Kortazarrek. Zabalera juntzako normabiku junda joten, da gero eskerrazko du, Zabaleko errezan, bera junta peloti binarin egu Zabalera, eta baina azkenin amaitu ondo. Aide ormabizek eskerra horraz, justu jo dau txoku eta Zabalera. Bueno, 4 eta 8 partziala. Urdinaren alde, Kortazarren alde. 6 eta 11 aize partidun zartu da, beste pare bat antu ikin baitu, partidun dau. Hori da. Lier Kortazar, sakea egiteko gertu. Sakea bebetik, sakea da, sakea izan da, eskua sartzeko aukera ere ez dio eman Irribarriari, 7 eta 11. 7 eta 11 da, sakia, Bai, hau bizia bebetik hortxikusi dugu errepikapena, 3 marra justuan pasatu du, eta benetan sake zitala izan da, gero eskerpareta jodu, eta bai, benetan meritu hondiko sakea, kasu honetan Ortueiako gazteak egin duena. Lautantura gerturatu da, aitaren batean. Honek ere sakea baliatu du, horretarako. Berriz ere, lehen jokaldearen bila, Kortazar. 11 eta 2, 7 eta 11 pasagara. Horra sakea, eskuinez hartu da Irribarria, Kortazar botera jarriko da 4. kuadroan eskerrez. Txokoan utzi du, dominatzera pasatzeko aukera Irribarriak, luze jokatu du, pilotaka da benetan ona, jaso Kortazarrek, Zabaletik Irribarriak, txokoan moztu indartzu, eskerrez, altuera emanez
Kortazar, botiboleaz Irribarria, pilota bostean jarri du, ezker zabaleratu Kortazarrek, erasora pasatzeko, jaso egin du eskuinez Irribarriak, bipareta efektuarekin orain Kortazarrek, Irribarriak igerri egin dio, txokoan deja da ondoren kontrasoan, tanto bikaina jokatu dute orain, Kortazarrek eraman du jokoaren ekimena, tantoaren ekimena tantoan, hor zabalean behartzen ahalegindua birritan ere bai lehenengo ezkerrek antxos eta ondoren Ormabikoa baliatuz Irribarria, baina honek igerri egin dio, dominatzera pasatu da, eta azkenean deja da goxo batekin, bikain amaitu du tantoa, 12 eta 7 Enrique. Bai, tantu ondo kantzauta amaitu da Bizep, Oinguen... Ondo jokatutako izan. Bai, ondo jokatutako izan da, eta ja tantu namain jeria, ja aiziparik ondi Bizep. Bueno. Bueno, bortxe da, sakia egiteko gertu. Eki Irribarria honek ere eskertuko zuen, tanto egin eta sakea berreskuratzeko aukera hori, bost eta utxeko takada, bueno, beti da kontuan hartzekoa. Hor da Irribarria, luze jokatu du, eskerrez ondo orain, Kortazar errestoan. Errestasunaz errestau, eskerra. Hor indarra dago, eskerrez zabalera, indartzu, Irribarria ere eskuinez ondo, eskuinez jarriko da orain Lier, bipareta bikaina, lautarditik arrisko handiak hartzen eta bera eskerra izanik eskuinez jarri da lautardian eta lege zaharrean bipareta egin du, txapak gainean justu buena, tanto 8 eta 12. Bai, tanto politio egin be, ondo jokatut eta atzenien asko harriz gute, eskumiaz, baitu. Bosko kuadrotik eskumiaz Ormabez jo, txapagan justo buena eta tanto. Meritu handiko tantoa da, baina arriskuak ere itzela gartu ditu, Olako arrisku gartuzko, lapurra geixak antzaute duen erreza galtzia. Bai. Oino, kantzaute ez da, oino, saso honi indaz jokatzeko modu. Baina, Enrique, egia da, purka partian sartzen ari dela dirudiela Kortazarrez. Lautantu zeu ez da buruz, Da buruz hemen kategorian, hemen mailan. Bai, hasiera okerra egin du, baina, bueno, azken tantoetan gehiago ari da erakusten. Hor da ba. Kortazar. Eskerparetaren bila, ondo errestuan Irribarria botera jarriko da Kortazar, bipareta efektuarekin eskuinez, abiatu da kontrakantxara Irribarria, baina ezin jaso erasokorra da Kortazar, arriskatzen ari da eta azken tantoetan asmatzen ari da. Bai, arrizgabin bidea, ikusi du, arrizgabin bideaena partidua ez dago, eta arrizgabin tintat, ondo urtetutzat, da, behatzi jamabi. Bai, badator, 11 eta 2 galtzen egonda, eta azken partziala, 8 eta batekoa da, Kortazarren alde, eta egia da, basterrak nahazten hasi dela, batez ere zabalean jokatzen hasi da, eta Irribarria behartzen, eta orain deseroz ikusten ari garena Irribarria bera da. Bai, besti da, jogoto jokatzen da hori pazten da hemen. Asmatzen ari da. Lehenengo tantutan ikusi Kortazarrero ikusi zela galdideko. Ziztu da izkero moduko. 9 eta 12, oraindik ere, Eki Irribarria irabazten. Hor da Kortazar, sakea eskerrez, ezin Irribarriak 5 erdian, eta orain atxeen hartuko du Eki Irribarria berak, sakea 10 eta 12 partidan sartu da, Kortazar. Partidun sartu da Kortazar, da oingo saki be, bai, saki izen da, bai, haulan erin ezeitzeko moduko be, izen da saki, hormi jodute berutzen jau apur bat, eta hor 6 erretzen honek aurretik jokatzen da bitzen ez da sakostumbrute hortik restetan. Zen baltze 3 kuadruen ero biter ditzen handik erreza bai, hortik azarta duen bida eta apur bat emon bo. Han Pablo Berazaluz ere. Bueno, ilustreak etorre, Enrique, hau da, hau. 2 paretoa egin beharko du, Zaldibarren laster. Bueno. Alde batien baiko kuek eta bestien aspekuek. Denak pilotariak ikustera. Arribitxiak hortxe daude eta arribitxiak zain jo egin behar dira. Bueno, arribitxiak aipatuta, eskuzak debut egingo duela, Asperekin duela bizpairu aste ikusi genuen hementxe, atzelari arabarra eta esaten ari ginen, baitxura oso ona zeukara eta basatorrela eta Asperekin entrenatzen ari zela eta bueno, hilabete eta erdi barru profesionaletan debut egiteko aukera emango dio Eibarko enpresa. Holandaz, Holan bada, ni posit. Bueno, Pentana nigularina behur jungo zala, bai, bueno.
Erne, pipareta darra. Zelako pipareta joda. Bai, oraingoan ere, Partidu ona jokatzen da biloin, Kortazar. Partidan sartzen ari Hasieri triskilen jau, join... Ikusi, tantoa, eskerre sake egin, errestoan ondo irribarria, baina gero hor zepoan harrapatu du, 3 erdian, eta pipareta efektuarekin bizi tanto ona. Ba, eskutak asteazkenin jokatzen da hemen kuartoza. Da, irabazten badau 22 semifinala, da ero finala 11. Bueno, Zeireko daneta gaztize moto. Beratako partik irabazin dut. Afizionatutan ere ez da erreza irabaztea. Ba, ez. Nik degute unbiot eta horre responsabilidade Torresko igual galdu. Bai, denak zuri begira eta presioa eta bai, ardura hondiak eta igual anuntzio euspale degute unbida beste hilebete baten berendako. Bueno, Enrique, amabina, nork esango, 11-2 aurreratu da Irribarria, eta azken tantoa sakek zegin ostean, Kortazarrek berdindu egin du, neurketa. Ba, holako pasatu. Eunditxu pasatu da, Etxeberria Bizkaitarra, da Inazi Errandonean semia. 11 eta bapez irabazten, Etxeberria, 2-11 irabazten. Marka da, Ba, hori iteko ikustezan partidu alde batera, Etxeberrian alde, baina jota haidi. Da gero, tantu bat iban nien bestaldera. Buruz-burukoaren magia da hori. Erne txokoan orain Irribarriak, iritsi eginda Kortazar, zabalean jokalde egiten ale egin du da, baina bere aleina txapapera, 13 eta 11. Alegin hona izen da, baina aspire bota baita. Galtzeko moloko pelotiz da izen, denporia zarrapo dugu. Rejari txapapera lanbotatik penegarriz izan. Bueno, bitanduko errenta Irribarriak. Eta pilota berreskuratuta, sakea berreskuratuta, pilota gustoko pilota hartu eta berriz ere aginte makila hartzeko gertu. Aramako gaztea. Tantuko errentarekin partida, zaildu egin zaio. Hasieran eroso ikusi dugu, batez ere saketik min handia eginez, baina orain Kortazar ere jokoan sartu da, partidan sartu da eta parekatu egin da lehia. Hor da sakera. Irribarria sakea da benetan sake bikaina, zazpian zegoen zain Kortazar, baina meritu guztia Irribarriarena, 14 eta 11. Saki hori errestetan behitorri berezen da 6-4 aurrera eta bizkor sartuzku eta pultze egin jeruen, horretago ofizio asko bida. Bueno, bortxe da, beste sake bat egiteko gertu, Eki Irribarria. Giro benetan polita, gaurkoan armaietan. Sake egin duena Irribarria, ondo errestoan Kortazar, bolea zindartzu Irribarria, lauterdian ematera joan da eskerrez. Hanka gelditzen onda eta burra peloti jugako nien holan, hanka gelditzen jugadik ez da gerreza. Indarra hondiko mutia da, eta erakutzi du, kapaz dela, baina beti ez da posible izaten. 15 eta 11, berriz ere arnaz apur bat, Irribarriarentzat. Bai, bueno, erakutsi dugu besti, hemen dugu, Bai, oraindik ez dago ezer erabakita hemen. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu, Irribarria, bian egiten gazteena, honek ere amets, profesional izatea dudabarik. Hor da, Eki, sake ona, eskerpaetean ezin eraman Kortazarrek, 16 eta 11, asko ari da sakatzen eta mina handia egiten ari da. Bai. Bize da minendizitien behar Irribarriak izan. Sakea gurutzatzen du, eskerpaetean jartzen du, indarra handiarekin gainera. Gaizto zitalari da Irribarria, lehen jokaldi horretan. Izen beso luzeko pelota izan dira, horrek erreze mototzen peloti abiaduria. Bueno, bortxe da. Irribarria, errestoan Kortazar, 7. kuadroan zain.
Sake indartzua orain Irribarriak eskerparetatik ondo atera zaio Kortazarri, bolea ze Irribarria, txokoan Kortazarrek eskerrez, Lusegi eskerrez atzera jokatzen ahalegindu da Irribarria, baina bere eskerkada Lusegia, hasieratik konturatu da Kortazar jotzeko alegina ere ez du egin, Konturatu dala joteko zaile gatzako eta itxi. Eta paso egin du, bai. Bai, nintzat galdute modun itxi dut, edo... Beraz, sortetxoa izan duela alegia, ez? Bueno. Bueno, amabit amasei. Amabit. Oino, pare bat antu diken boza sake bat edo bitxe zera, oino partidu goz. Amaika eta bion gai nien, enpen nik hainbeste partidu ikusik ebendu nik. Neukerez, hor da, Kortazar, sake egiteko gertu. Errestoan, Eki Irribarria. Sake egin du Kortazarrek, gaur sake ona zen. Ezin jaso Irribarriak, 13-16. Bueno, bi pilotariak, maila hauetan, gorengo mailan ere ohiko izaten da, beti sakea duenak takada egitea, eta orduan gorengo mailan errestatzaile benetan bikainak ditugu, pentsatzen dugu gazteago izan da, eta oraindik ere, errestuan eta pelotari usterakoan eta zailtasun gehiago izan da, takada handiagoak egotea ez. Hor da, sake egiteko gertu Kortazar. Zer egiten ari da, zabalera sakatzen alegin du alda. Edo bi gauza pentsatu alditu, edo hiru. Hiru garrena igual, zazpizen nire boti pelotiak. Bai, hor nahaztu egin da. Bueno, baina beste aukera bat izango du, Bai, hortxe errepikapena, horrentxe ikusiko dugu. Nola abiatu den pilotaren bila. Nipento zabalera saketan jundala, baina beti gora eta frontizina altutxo jodut. Bai, arriskoak hartu ditu eta bigarren aukera izatea ez da txarra beretzat. 13-16, Irribarria irabazten. Hor da, sake ona oraingoan Kortazarrek, errestuan ere ondo Irribarria, esker gantxoa zabalera Kortazarrek, bildu egin du Irribarriak, eskerrez hartuko da Kortazar, txokoan ez du behar demodan gozatu, kontrazoan deja da eskerrez Irribarriak, abiatu da Kortazar, bere burua lurrera ere bota du, baina ezin jaso 17 eta 13. Eldu egin ja pelota da, paestan da lurrera botatan, da la orduko, eldu egin ja pelota da. Bai, apur bat behartut eritxi da. Erutie, eldute oino erutie, gauzasko. Bai, eta uste dut gainera bi pilotari hauek eramatearekin ez direla konformatzen, aukera dutenean... Hartzen da nien erasoa. Bai, jokaldi egiten ahalegintzen direla. 17 eta 13. Bueno, alde polita da, ja, baina erabakigarria ez. Hor da, Irribarria. Bebetik egindako sakea, ezin eutzi, hor arazoak ditu gaurkoan Kortazarrek, oraingoan bebetik eta indarrez egindakoa zen, baina eskerra ondo sartzeko aukera izan du eta... Ez dut sartu gehi eskun peloti, ezin du kontrolatu Irribarriaren sakea, mina handia egiten du. Urten itxotza eskutik peloti. Bai. Egia da, bizi jotzen duela, Irribarriak, baina gaurkoan errestoan, hortxe. Gero besti eusten ez da juten, emoten juten da. Alda erik bizi horrek bestetik emoten gun. Bueno, hortxe da. Ostantuko errenta, Irribarriaren zat, momentu, zailba pasatu du, baina berriz ere buelta eman dio eta abantaia politarekin, Alamako gaztea. Kuinez, oraingoan eskerparetetik ondo atera zaio Kortazarri, boleaz, Irribarria pilota atzeratuz, bostean Kortazar eskerrez, Azepi pareta egin duen eskuin Sotamanoz hor zeharka egindako jokaldia izan da, efektuarekin bikain gozatu du, 19 eta 13, tantu polita Irribarriak oraingoan. Bai, tantu polita Irribarria. Da, Kortazar egitu gauzak ikusteko moduk eta hona behi. Gaizen guztetatana, hor sake batzu joatzotzan inundo, zelan restetan da. Biziateatzen zaio, ez? Bizitxasuna zurtetutzen sakin restu. Sartetan da gani, noin behar. Jota, eskuit jorretik
Indarra dauka hor, indarra. Hori dekonak Brilloa dauka, ez? Brilloa dauka, bai. Ekinen bierda, hori dekonak zozer hileik. Bueno, hortxe, atxeen hartzen aginduak entzunez, Kortazar, Irribarriak ez dauka, laguntza premiarik, bakar-bakarik, partia guztian zehar. Bueno, laguntzak etor da bat beraz, anaie hor dau. Bai, baina... Baina, zango dago, ni zerrein baizak ezak. Alixen ezkero. Hori da. Konsegu kemonda etxeko kapazetzen ezik barri marrin da. Baina lantzamenio ondo tortzen da, ez? Apur bat, eukera bat zaltzen. Lasaitzeko edo, bueno, animoak emateko, eta, bueno, nahiago izan du laguntzarik ez izatea eta kitxo, eta besterik. Da ez da bat bakarrik, hainbat egiten da. Etorrik udazu ekin edo laguntza jan bataz da botilero barik, jobat. 19 eta 13. Gaztetan premia gehiago dagoenean botillero barik, eta profesionaletan botilleroarekin marka dau. Hor da, eskerrez Kortazarra luze, lauan eskerrez Irribarria, botera jarriko dagoen Kortazar, bosterdian, Bipareta, Zabaletik Irribarriak bildu eta gaizto jarri eskerpaetean, Kortazarrek eskerretik eskerrera, pilotaren bia hirugarren kuadroan joan da Irribarria hor esker gantxo baliatzen ahalegin du da, baina oker sartu da, oker jarri da pilotara eta lurrera. Jarrite gero nik ez da ite. Irrizte egin du akaso? Irrizte berak salto eta hanketatik fallo da la penetanik. Zolzara apur bat gauzarra du. Esto hanketatik... Ematera joan denean edo... Hankei pitxu kendu ditzen salto modu nindiote edo fallo. Ies egin dio, hankak eta oreka galdu du. Oreka galdu du. Eta azkenerako, tantoa urdin, 14 eta 19. Hori pa estan da inor, frontoi guztize daunien da holako, ikaruzko da, frontoien unea daulako. Zaitzakiarik ez dago kasu honetan. Zentzu horretan ez bintzat. 14 eta 19. Bueno, Kortazarrentzaia azken aukeretako bada, ja aprobetxatu egin behar du, berriz markaioan gerturatzeko. Sakea, Bipareta, nahita Zabalera, baina bere arrisku hartze horrek, kasu honetan ez du saririk izan, egin du galanta, Bipareta, indarrean, barruan izan balit, tanto izan golitzateke, baina barruan izan behar. Eskain beste motza eta bastante altutik sakadu egin jaute, bueno, ize grade eta aurreko baten esan dugu, Zabalera jokatza gura zuela, oraingoan ja argi ikusi dugu. Bueno, horretarako batetik garrotea behar da, garrotea, demon da urten, Zabalera duzela urten da ben. Baina arrisku larrei hartu du eta tantoak horri. 20 eta 14. Kantxan boti inbalau, tanto seguru. Bizitasun ikaragarria, baina jokaldi zaila ere bai egiteko eraberean. Bueno, hortxe da, errestuan Kortazar, Zabaletik, Zabalera deja da bikain orain, Irribarria bere izan da, Kortazarre engainatu duena, errestuan ondo bai Kortazar, hortxe ikusten dugu sakean Irribarria, errestuan ondo moldatu da, baina hor Zabaletik Irribarriak aurkaria non zegoen ikusi eta deja da egin du, benetan ona engainatu egin du Kortazar, 21 eta 14 horrike. Bai, kunda partidua, honi nioga, ezilek esan egin jedeunik, bai pasetan di gauza, bai ja aize zaile. Bona, bortxe da, azken sakea egiteko gertu, Eki Irribarria, 21 eta 14 irabazten, Txaloa Garmaiatik Aramar gaztearentzat, 17 urterekin, Olazar txapelketan protagonista izan gura du eta izaten ari da, errestuan ondo kasunetan Kortazar, gero ez du baliatu Irribarriak, Kortazarrek aukera dona dauka, txokoan luze honek ere ez du aprobetxatu, Bipareta efektuarekin egin gura zuen, kasunetan beheko koltsoira ez du asmatu, amaitu da neurketa, Eki Irribarriak 22 eta 14 hartu du mendean, kasunetan Lier Kortazar, bikaina zida Irribarria, baina gerora Kortazar esnatu egin da, hala ere, bigarren zatean berriz ere, Irribarria nagusi, Enrique? Bai, gehatzen nengotan tunde, guri zen da horma biku egotire, baina horma bat azgat gelditu da eta ez da ondo urte. Bueno, hementxe daukagu, Eki Irribarria, kustora lortutako garaipenarekin, Eki, Gabon eta zorionak. Eskerri asko, bai. Bikaina zizara, 11 eta 2 eroso, sakearekin sekulako mina egin diozu Kortazarri, baina gerora bera ere partidan sartu da eta horre parekatu egin da, Egia esan hasieran nahiko
Osakekin bintzak guztu hasi naiz. Min asko indiot, esakez, eta tanto esen dinitzu, baina gero behasi aspabiratzen pixka eta ritmo pixka sartzen da, orduan geldi garapau no, eta bueno, utxirez idazio eta guztua. Momenturen baten larri jarri alzara hor 11 eta 12koarekin, edo tekizuz hau badator, asmatzen ari da, arriskatzen ari da, ez dakit zer pentsatu duzu. Bai, beti beste gertu batzen urdurik jartzea, así que, bai. Eki, 17 urterekin, Ola Zar txapelketan final aurrena jokatzen eta garaipena lortuta, bueno, ez dakit, ez dut uste kexatzeko moduan egongo zarenik. Ez dago joskatzik, zolago txapelketa dolako izena egin eta final erditan hautei oso guztu honetan. Eta ze asmorekin, ja behin horra iritsezkero, txapelarekin egin behar da metx? Bueno, beti, txapelketa bat astean momentu iraztea zoat, así que behin partiu bat irazita, semifinalen eta finalen iraztea, tope. Zorionak egindako lanagatik eta segi gozatzen. Eskerrik asko. Bueno, hauetxek, Eki Irribarriaren esanak gustora, mutila, garaipen garrantzitsua lortu duelako eta finale erditarako txartela eskuratu duelako eta orain ikusten duzu, bigarren partida jokatuko duten lau pilotariak ari direla beroketa ariketak egiten eta guk tarte hau baliatuko dugu, astero legez atzera egin, Ola Zar txapelketan atzera egin eta historian gertatutakoa zuei gerturatzeko, kasu honetan 2000 urtera egin behar dugu eta orduan binakako finala jokatu zuten lau pilotarien berri emateaz gain, zer gertatu zen erakutziko dizuegu, benetan interesgarria izan zelako. Alde batetik jokatu zuten, Zaralegik eta Beginok eta bestetik aritu ziren, euren kontra Agesta eta Navarro, eta hauxe da gertatu zena. Zaldi batek urteroko zita izaten da urteko azken egunean Ola Zar sariaren finala eta gaur ere hemen gara binakako partiduak zer eman dira eskaintzeko Gorriz, Zaralegi eta Begino eta Urginez, Agesta eta Navarro. Baina guk binakako partidu eskainiko dizuegu eta hortze duzue Agesta lehen da biziprestakea egitzeko prest. Bai. Tira mandu Beginok, nahiko arazo baina ez da pilota frontizean jarri du eta pentsatzekoa da Agesta eta Navarroen lehen da biziko helburua honen eskerra topatzea izango dela. Euskal Telebistak eta diario asko egunkariak antolatutako txapelketaren finaldean bera izan zen garaile, baina ikusi zen esker horretan desenteko zuloa biela eta elkeragarria izan behar akiteko hor daukala horrek tanto. Zaralegi eta amezketakoa gustora pilota aurreko kuadro horietan denen. Zerrormak endu dio indarra pilotari. Bainian da eta botezen ere. Alo. Pizka bajutxo, Bai, pizka goratxua igual. Bai. Honetik aterata dago. Eta bihurtzen ez duek edanak. Zaralegi ezagien. Zaralegi Navarro pasutongo eta bizu. Bueno, bai, buelta hortan. Bai, buelta hortan. Eta normala da, oraindik ere pilotaria duei presioak eragitea, erazan egitea. Baina, detalle politiak ere ikusten ari gara. Bostantu dotoreak lortu ditu. Pelota onak, remate onak, la gente ikusten jago noizera. Pelotari beteran abetzen dutan buena eta buena egin da dena barik. Lo rematatu de los dos abetzen da dena. Navarro,
eskerrez osta eraman. Horrein bere burua saldu, edarki Agesta, pilota hori kanpora. Pilota hori kanpora. Hau izan daiteke. Agestaren azken sakea. Navarro. Osatu gabe. Mejino Butx, 22 eta 13 partidua, finala, bukatu da, zela bukatu da. Jarrik zeta eta nama favorituek galdu. Hori, zela. Bertan kantonatu segidan dago, eta favoritu zindina galdu. Eta ez dakit Zaralegik berriketako gogo ondirik edukiko duen, pentsatzen dut ez, baina Zaralegi deitzen diogunen etorri egiten da, pentsatzen dut berarentzat ez dela oso lan erraza izango gure galderak erantzutea egin duten partidua egin eta gero, baina gauzak horrela ateratzen ditut batzuetan ekaitz eta, bueno, zaila de jakitea zergaitik gertatzen diren gaur, Beginok pilota ikaragarri gero. Ez da Beginon kulpa gari ez, biok uste sobezki motu dula. Berriz bestea Navarro asko motu pilotan, asko emanez. Eta gu berriz beste asko batzunen, gu batez ez, gaur mitzat, biok ere batez. Horrein dut zaidakik partidu esente egin duala, nire iritzian, lau bostantu politak aurrean, aukerak ere zenbat izan dituk ba, askorik ez. Ez, aukera gutxi ez, baina, bueno, hori egituten pilotak atzea jotzen saiatu ez, eta atzea jotzen nuen gozatzen. Eta aurrean hasi nahi zenen, bueno, tanto batzu egin ditut, baina, gaizki ez, hala ere, gaizki. Zaila ditut final hauek, ezta? Torre ilusio guztiarekin, zeue favorito eta zailadek partidu hona ateratzea. Bai, favorito ginen ez, baina, bueno, favoritoan beti ere presio gixo egin joatzea. Eta uste, beste bi mezimendu guztiz, irazi gure ez. Eta orain, mendik aurrera zer, urtea eta mendea eta milurtea bukatuko dituk eta profesional bideari ekiteko moduan izango altzea dute, baldakizu zerbait? Ez, lehenkoan periodoan irako ginuen, diario asko, han jartzezun eneron edo erdialde hasiko ginela. Honei bintzak goaindik ez ditu naldak. Ba, bueno, esperantza gaur gau ez, enero erdialde hasteko profesionaletan ja gogogin. Ea, hasten, Bueno, zuerte izan dezala eta, bueno, urrengo urtean ere, profesionaletan ikusten augun, gure erremate eder horiek egiten, eskerrik asko. Hala, eskerrik asko zen. Hauek galtzailaren iritziak eta hemen dugu gurekin irabazlea, Agesta, zorionak. Mi esker. Uste baino asko zerrazago. Bueno, ez dakit. Hor, partidua laurokeren eretzako ez gara gaur ongi bili eta pilota edo ez telebiztan gatik nervioso esan bat. Ez zuen normala Beginok hanbeste pilota galtzea. Bazekiagu eskerrez geixiago galtzen duela, baina eskuinez ere ikaragarri botatik gaur. Bai, gaur Begino ez dakit ez nervioso edo zezan ez du bate gozatu da orduan guretzako aixa izan da. Navarro eta Biok bastante ondo. Ez aizera bat gustora, baina nik uste partidua irabazteko egin behar dena egin duzuela. Bai, bueno, Navarro zelako atzelari batekin aizea, aixa moldatzen za. Dela dominatzen du da beti horrentzinen, beti nahiko aizi biltzen da. Hemendik aurrera zer, entzuten ari gaituk, beste enpresa bat aterako dela, pilotari berriak behar direla, nola ikusten duk gure etorkizuna? Bueno, oraindik profesionalta pasatzeko behintzat hauniz falta dugu, asko mejoratu behar dugu ezkerraz eta eskubiz ere bai, da oraindik lasai. Arantzan abil ikasten? Bai, hor ibiltzen gara, errandonea gazpekin dagona, da biok entratzen dugu, eta gero asteartetan Iruña joaten gara. Bueno, eta beste irabazlea ere gurekin dugu. Aitor Navarro, Aitor, zorionak. Bueno, un partido más fácil de lo esperado. Sí, ha ido más fácil. Begino ha fallado bastante pelota. Bueno, mejor para nosotros, ¿no? Todos ya sabíais lo que había que hacer, atrasar un poco la pelota y arrimar. Sí, el secreto estaba ahí, en arrimar un poco atrás y quitar a Saralegui. Es peligroso rematando, nosotros todo para atrás, sin complicarnos mucho el partido. Nos ha parecido que querías mandar alguna pelota al rebote, no ha llegado ninguna, pero bueno, una ha estado muy cerca. Sí, porque hace los dos partidos anteriores me han mandado unas cuantas al rebote, hoy también le quería dar alguna. Como el público está echando un poco más calentado y no lo empalmaba muy bien para meter al rebote y no buscaba mucha altura, la pelota tampoco ayudaba mucho. ¿Estás fuerte, Aitor? Sí, estoy con ganas ahora, hay una temporada bastante buena y hay que aprovechar el momento. ¿Te conformas con el mundo aficionado? De momento nos tenemos que conformar, nadie dice nada, habrá que seguir aquí.
De todas formas, falta de movimiento no hay. Oye, movimiento hay, pero para abajo ahora se oye, que me han hecho bastante gente, y para arriba no se oye aquí que sube nadie, o sea que no sé. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriz ere, Zaldibartik, Olazar txapelketako finala ordenak, kasunetan binakako partida eskainiko dizuegu, Gerriko Gorriz hariko dira Josu Igoa eta Gorka Ugartemendia, Igoa Txarri Aranatzekoa da, Ugartemendia Alkizakoa eta Gerriko Urdinez, Ander Etxaniz Bergarakoa eta Carmelo Loza, Rio Xarra, Baños del Rio Tobiako, Mutil gaztea, Enrique, zetra sartzen diozu. Bueno, kinila eskuartean daukagu. Kinila egin dutenen artean, Gorri apostu egin dutenak, Gorrien alde 163 eta Urdinen alde 137. Ala ikusten alduzu zuk ere? Nibe ados nago horrez. Izen baldetza oin hilebi, oin obarrez bentak hendu jabez. Oin besti Urdine aspaldizen tempora online jabe eta pento partidu estutuko da, egotez naue Gorrizen favoren apur bat. Bueno, hortxe ikusten ditugu, Urdinak, Etxaniz eta Loza, eurei aukitu zaie Leon Castilloaren ostean lehen sake egiteko ardura eta pilota aukeratzen ikusten ditugu. Gustoko pilota aukeratu eta bueno, Gorri aipatu duzu, baina Urdinak ere jokatzeko daudela, jokoz ikusten dituzu. Bai, Urdinak atzenengo pare bat hiletan jokua gorakatxu injabe eta partidu honak egiten dabiz pelotan ere ingotza. Bueno, hortxe, behin pilota aukeratuta, azken ultraoska hartu, elkarri animoak eman eta kantxaratzeko gertu Urdinak, bien bitartean Gorriak pilota, Urdinak aukeratutako pilota probatzen ari dira. Partia garrantzitsua, txapelaren lehian sartzeko aukera emango dien partida da, final erdietan sartzaiak gauza handia delako Enrique, eta hemen ja tentsioa nabari da. Bai, jone pelota dizuk, entan hodi gora behi dauzenak. Bueno, gorako behi desan guroto profesionalak eta juteko asmue edo hor martxan da bizen ez. Itxaropen horrekin behintzat lanean eta afizionatu mailan ja onentsuenak ja. Afizionatu mailan onentsuenak, da Ugartemendia baikoaz da bil, julen gotxupare bat urte edo gehiago, Loza azpeaz, da horrela ez, bueno, Etxanitzak ez dago zetan ninoa zibiliz, haike dauen prezan da. Da, igo ahonzan lehen baikoaz, bai hori ez da egite dauen, bai, ja, gora behi dauzan pelota batxe. Dudabarik, enpresek ja kontrolpean dituzten pelotariak dira. Bai. Bueno, bortxe, sake egiteko gertu, Ander Etxaniz. Sake egin du Bergararrak, ondo errestoan boleaz sartu da Igoa, gero pilota atzean jarri du, eskerrez Loza, aukerakoa Ugartemendiarentzat altuera eman eta pilota zazpita erdian Loza. Eskuinez, baztertu guran, pilota atera egin zaio Ugartemendiari, atzelaien arteko lehia, orain botera jarriko da Igoa, lauter dira Joan ostean, Eskuinez, Loza, Eskuinez eraberean, gora, goiko txapa jo du, Gorka Ugartemendiaren pilotakadak ondo jotakoa zen, baina goiko txapa jo ostean, lehen tantoa Urdin bat eta huts, Etxaniz eta Loza aurretik. Bai, horrok irek apur bat oinoko, akatza Ugartemendiak errez joten daut, gora errez, da galdu errez txoaiti, gero eitxeko fakultate gehiageko eta, zelan egiten da. Bueno, bortxe da, Etxaniz sake egiteko gertu altuera emanez, eskerpaetetik ondo aterako zaio Ugartemendiari, 8 tarditik, lauan jarriko da Ander Etxaniz, pilota atzeratu, 6 tardian Ugartemendia, 8an pilotaren zain Loza, Gorriek dominatzera pasatu gura dute, zazpitik Loza, pilotaka da ona, zazpitik erdira, Ugartemendiak ondo gozatu du. Loza dominatzera pasatzeko aukera, aurkariari bizkarra erakusteko moduan, pilotaka da bikaina, eskerrez ondo Ugartemendia. Etxaniz, botera jarriko da, txokoan luze moztu, eskerrez ondo Igoa, ondo esan dut, ondo iritsi delako, 5. kuadrora, baina gero bere eskerka da, zuzenan kontrakantxara, 2 eta huts. Oso ondo hau Urdinek, tanto bitu eta bizek... Ondo jokatuta? Ba, ondo jokatuta. Aspaldezen dabiz, temporada ona egiten da, gero alan hasi dira. Bai, lehen aipatu duzu ez, uda oso ondoa eginda dagoela Loza eta
Bai, etxanit be, eta itu horre txapelketa batzu maila txikitxu dugu izenaren, bakutxu dugu izenaren txapelak eta itu, eta horre esango dugu ondo bildila. Hortxe daba, Anderren sakea, Ugarte Mendia, iga erreboteko zulotik, eskuinez, pilotaren bila Etxaniz, atzelaria utzi dio, eskerrez ondo gozatu du Lozak, Ugarte Mendiak bederatzitik, pilota bildu, eskerrez, Loza gozatuz, Zazpiterritik, Ugarte Mendia, bostera, joan da, Etxaniz pilota jotzera, gero erasoan Igoa, ez du gozatu Etxanizek, Igoak bai, Zazpitik, ies egindakoa Lozak, ondo adi zegoen Igoa, eta pilota atzeratzea lortu du, eskerrez Loza, eskerrez Otamano benetan bikaina, Josu Igoarena, pilotaren bila doa orain, pasatzen utzi du, sartu egin zaio seigarren kuadroan Ugarte Mendiari, ala ere ondo moldatu da, eskuinez Etxaniz, ez dago bere buruarekin konforme, Ugarte Mendia, zeian Loza, pilotak da ona. Oso ondo Loza, Bai. Peloti ondo eskintzen. Bai, ondo sartzen da pilotara eta kosatzen ari da. Hor da Igoa, txokoan luze, eskuinez jarriko da, baina behartuta Etxaniz, Igoarentzat aukera, eskerrez Zabalera, ireki egin du, nahita behartzen Etxaniz, gero aukera Ugarte Mendiak, pilotak da ona, sortzian sartu egin zaio eskerparetean Lozari, baina ondo moldatu da, honen Etxaniz entzat aukera, bipareta efektuarekin, igerri egin dio Igoak, Loza, lauan nahi duen egiteko aukera, pilotak da bikaina. 10. kuadrotik Ugarte Mendiak, buena, txokoan luze jokatu du Etxanizek, behartu egin du Igoa, txokoan deja da Etxanizek, kontrasoan Igoa bipareta, Etxaniz hor tikitaka bizian, 3. kuadroan pilota atzeratzea erabaki du tantu gogorra eta politari gara ikusten, 8. kuadrotik Ugarte Mendia bikain, bosterdian Loza indarrean, Igoa sartu da airez, defentsa lanean, bipareta efektuarekin Etxanizek, erasoan, ondo Igoa, eskerrez orain Loza, pilotaren bila Igoa pasatzen utzi du Ugarte Mendia, ze tanto ari garen ikusten, bikaina Ugarte Mendiaren pelotaka da, Loza behartu honek eraman. Ugarte Mendia lauan, pilota apur bat sartu egin zaio, 8. Loza, eskuinka da ona, bolea sartuko da Igoa, tantu honetan gogorra ari gara ikusten, eta ondo jokatutakoa, Herrike. Egingo martxan zaitzen bat jauziko da. Loza, 8tik. Ea zer egiten duen Igoak, pilota eskuinez, Etxaniz botera, txapa gainean, deja da egin du Igoak, preso hartu du Etxaniz, Zabalera Igoak, eta abiatu da Bergararra, bere burua lurrera bota du, baina ezin jaso tanto polita jokatu dute, eta azkenean lehen tantoa gorrientzat, Igoak eta Ugarte Mendiak bat, Etxanizek eta Lozak bi, garra tantoa. Ezin izen dugu erun, erutiaz bapak garripe konforme, ez da, izen, Jokalde egitera, joan alda. Jokalde egiten da, zuloa efetuaz dejadi, eta buena itxera jun bat erungo bat, edutuko nuki dago, tantu oso ona, eta gogorra. Bai, ondo jokatutakoa izan da, lau pilotuariak bikain ikusi ditugu, eta azkeneako, tantoak gorri. Pilota aldaketa egin dute, Igoak eta Ugarte Mendiak. Olako beste... Amabos bat tantu iten behitu da. Gozatu da hartu behar du. Ia ba. Benetan, danak, Bai. Urdinepe goguaz da Loza ondo garrez. Bai, gozatzen, eta... Loza kasierie, holan amaitzen badau, kriston partiditzen hazia. Bai. Oin, igule lartxo azelero eta zitxe gero bakatu. Luze ingo zaio, akaso? Ba, igule, eske oingo martxan luze iti, normala da, Bueno, hortxe da. Sakera, Josu Igoa. Nafarra, Txarri Arnazkoa. 20 urte, baino ez, Igoak. Hor da. Bai hartu. Lauan bote egin eta sake egin du, eskerrez ondo Loza. Botera jarriko da Igoa. Lauterditik, eskuinez pilota atzeratu. Hor da Loza indarrean, behartu egin du Igoa, honek altuera eman eta pilota atzeratu. Bosterdian Loza eskuinez, horrengoan ez du behar den moduan gozatu, Ugarte Mendia altuera eman eta pilota atzeratu egin du, bederatzean jarri du. Loza eskuinez, pilotaren bila Igoa, lauan eskerrez, sartu egin zaio eskerparetan, baina ondo moldatu da. Zazpian, Lozak ies egindakoa da, Zabaletik
bildu edo biltzen ahalegin du bai Igoa, honek ere ez du gozatu, Etxanitzek bai, pilota zazpian jarri du, pilotaren bila orain Bergararra, baina pasatzen utzi du Lozarentzat aukera ona, eskuinez. Pilota zazpiterdian jarri du, ondo Ugartemendia. Ezkerrez Loza, pasatzen utzi du Igoak, Ugartemendia sartu egin zaio apurua pilota, baina ere zazpian, ies egin dio Lozari, ez da lehena, ies egin diona tantu honetan, eta kasu honetan, ez du pilota ondo jo, zuzenean lurrera, bina, Enrique. Bai, apurra kargeu behiako eta lehengo tantuetan da palizia hundila hartut eta horri igerritzen da. Bueno, lehen tanto biak urdin, urrengo biak gorri, lehen berdinketa, neurketa honetan. Josu Igoa, sake egiteko gertu. Aurrez, pilota probatuko du. Lozak. Arnaz apur bat hartu, Igoari pilota eman, eta hau sake egiteko gertu. Hor da, Josu Igoa. Eskuinez. Ezkerrez sartzen alegin du da hor, zazpitardian ez du gozatu, 3 eta 2. Lehen tantoa sakez, kasunetan gorri 3 eta 2 aurreratu dira, lehen aldiz aurretik bikote gorria. Bai, oingu eruteko moroko saki izen da, ondo urdotza, baina berak ez dugu eskun sartu. Nipen total lehenko tantuen palitzi paetan da bidea Loza. Rekuperu zila. Hortxe da sake egiteko gertu Josu Igoa. Bai hartu. Hortxe da, pilotaren bila, indarrean. Eskuin sotamano sartuko da Etxaniz, honek ere ez du behar den moduan gozatu, beste tantu bat sakez, 4 eta 2. Bai. Ninja atzela egin launtziaren, bai ez dugu ondo eskun sartute bera ide. Bueno. Baitaren batean hartu dute aurreak horriek, Ez dute gauza hundirik egin behar izan lautantu egiteko. Ez, lehen kostak bai oinerreza gehiz. Hor da, Igoa beste sake bat egiteko gertu. Nengoan pasatzen utzi du Etxanizek, ondo atera zaio eskerpaetetik Lozari. Bostean Ugartemendia, ez du behar den moduan gozatu, botera lauan Etxaniz, eskuin sotamanoz indartzu eta gainera eskerparetera bidali Igoa, orain eskerrez zabaleratu egin du Igoak, eskuin espilota atzeratu bizi jokatzen orain gorriak, tantoa dominatzen. Eskerrez luze jokatu gure izan du txokoan Igoak, igerri indio Lozak, eskerrez botera orain Igoa, Lozarentzat aukera ona, lauterditik pilota atzeratu. Zazpian Ugartemendia emateko modukoa, baita gozatu ere, zazpitardian Loza. Ondo, eraman bakarrik ez, kendu ere bai, Ugartemendia eskerrez. Zeitik zeira, eskerrez Loza. Igoa pilotaren bila, txokoan luze, usten alegin du dai, Etxanizek igerri indio, honek ere luze jokatu du, botera orain Etxaniz, nahi duen egiteko aukera, txokoan moztu, Ugartemendiarentzat lanak, ondo moldatu da. Etxaniz, pilota atzeratu, zazpian Ugartemendia, pilotaren bila doia Etxaniz, pasatzen utzi du, Loza, berandu erreakzionatu du hor, adi egon behar zen, ze Etxaniz pilotaren bila joan da, baina ez da sartu, eta hor atzelaria adi egon behar da, bizkarzain lanak egin behar ditu, eta kasu honetan, berandu iritsi da pelotara, eta azkenean, ies egin dio, 5 eta 2. Berandu iritsi, berandu urten injeuta. Besti joko da lakun begire edo ez da hona, atento ez da hon jugadiek. Atzelari bat beti egon behar da adi, bada espada. Egon bileuke bai, lantzen bine, entreteni dute lo esateak ona, oinguen lo harrapu dugu. Bueno, bortxe da. Sake egiteko gertu Igoa. Altuera emanez, eskuinen sartuko da Loza, 8 erditik. Arresto ona, Zeitik Ugartemendiak emateko aukera. Purba motz geratu zaio pilota, eskerrez Etxaniz, zabaletik Igoa. Moztu egin du, eskuinen sartuko da Etxaniz, pilota atzeratuz. Ugartemendiak dominatzera pasatzeko aukera. Eskuinka da polita, zazpitik Lozak bildu. Ugartemendia, aurkariari bizkarra erakutziz, tanto honetan pilotaren bila Igoa, ezker gantxoa, ez du behar den moduan gurutzatu, iritsi eginda Etxaniz, bolea sartu da Igoa, orain botera, Loza, pilota ez du behar den moduan gozatu, Ugartemendia, ondo gozatu da honeko beto, 8an jarri du pilota, Alkizakoak, beste aukera hon bat, honen sartu egin zaio apur bat,
Eskuin sotamano sartzen da egin du da Ander Etxaniz, baina ez du asmatu. Beste oparitxo bat urdinek gorriei 6 eta 2. Bigarren sotamano lehen sakera, eta oina idera sartu da laguntzi harren, baina ez da buena eguteik lortu. Bai, dominatzen ari dira gorriak, une honetan. Bai, oina da gorrez domini ditu. Lehenengo tantu biziztan ez, lehenengo tantu biziztan urdine pego gorra zedia. Bai, oina gorrez edia haintzen da. Bueno, eta atxenaldia eskatu dute urdinek, patxada apur bat hartu, arnaza apur bat hartu, aurkarien bolada ona eteten ahalegin du eta berriz ere partidan sartzeko. Aimar Morgaetxe Barria, ikusi du armaietan ia astero etortzen da eta hemendik aurrera promozio mailan ikusiko dugu. Bai, lagun ona ipinitze ganera. Bakaikoa. Bakaikoa. Bai, segurua da. Joanes Bakaikoa promozio mailan izar bada. Ez da botako partidik. Ez, eta lagunduko dio, eta bai. Ikasten joateko maisu ona, lagun ona. Bueno, segun zelan pentsetan da. Batzuk, oin modan ez dugu, Bakaikoa bera patzenoko partidu galduan nien deklarazioetan zaban, Ausarta, jokatu behar duela. Ausarta, keiza jokatu bida dela, eta aldatu bida dela joku, eta igul apur bat errezoi dugu. Bueno, hortxe da, Igoaren sakea, Eskuinez Loza pilotaren bila Igoa. Bost erdian, Ugarte Mendiari ies egin dio pilotak, Etxanizek pilota atzeratu. Ugarte Mendia eskarrez, azpitik, Etxaniz pilotaren bila doa, pasatzen utzi du, Lozarentzat aukera ona, bikaina pilotaka da, aire sartuko da Ugarte Mendia, baina ezin jaso, oraingoan bai urdinak ondo aritu dira lehenengo pilota nagusitu piloteoan, nagusitu gero keinu bikaina egin du Etxanizek eta pilotaka da parte Eskuinez nola gozatu duen Carmelo Lozak 3 eta 6. Oingo tantu ona jokatu da behatzera Gorrizek, Bueno, bortxe da. Gorrizek urdinek. Bai, Lozaren pilotaka da brillo handiko izan da, ia da aukera ona zuela, baina gero gozatu egin du, 3 eta 6. Ander Etxaniz, zake egiteko prest. Abai hartu. Lauan bote egin. Eskuinez hartuko da Ugarte Mendia ondo kontrolatu du eta pilota 6an jarri du. Lozak ere ondo gozatu du. 8 pilota Ugarte Mendia. Etxaniz pilotaren bila, eskarrean luze jokatu du. Ugarte Mendiak eskatu, kantxak kubrituz, pilota atzeratu. Egin du Alkizarrak eta gero Lozari ies egin dio goiko koltsoira. 7 eta 3 gorriak ari dira baliatzen urdinen akatsak. Bai, urdinek hainbat akatzen jabe. Atzela ezepo bai, Etxanize berapo bai bi, atzela ezek 3 bat ditut horrek erregaluok bestik apunta ditut. Eurek dituenak eta bestin erregalu egin tantegun aldi arte. Errestasun lartxo. Bai, errestasun lartxo. Bueno, 7 eta 3. Igoa eta Ugarte Mendia irabazten, Etxanizen eta Lozaren kontra. Hor da Igoa. Sakea egin du, eskarrez hartuko da, motz gatu zaio, baina ondo moldatu da Loza. Ja zer egiten duen Igoak, moztu txokoan luze, ondo moztu du hor lauterdian eskarrez hartzen egin du da Etxaniz, baina ezin jaso 8 eta 3. Bai, oinjarra askota etor da, eta eskerreko hormien jota beren gorputzen gana etorrizako pelotit ezin libreu. Praki eta pelotit pentsetot antzera joitu. Gainera etorri zaio hor pilota eta, azkenerako ezin, eraman, Bergarako gazteak. 8 eta 3, Igoa eta Ugarte Mendia irabazten. Hor da, Josu, Eskuinez pasatzen utzi du Etxanizek, Eskuinez hartuko da Loza arrestoan, txokoan edartu utzi du, bikain oran Josu. Igoa zakerrestoa baliatuz, eskerrez bigarren kuadroan jartzeko aukera izan du, kasu honetan eskergantxoz txokoan hilda utzi du, engainatu egin du Etxaniz, tantoa bikain bukatutakoa, 9 eta 3. Bai, da ondo, Igoa ondo. Ondo ari da jokatzen. Bai, saka ondo, da seguru, eta eskerrei dibe, larrei arrizko badik, zulora beta. Bai, hori da.
Hor daba, beste sake bat egiteko gertu. Igoa, berriz ere pilotaren bila, esker gantxoa, bizi, Zabaletik jaso, Etxanizek, bostetik Ugarte Mendiak eskerrez. 6an, Loza apurban motz, geratu zaio pilota, eskuin Sotamanos pilota atzeratu. Igoak, ies egin dio Lozari, Igoa jarriko da botera, bere Oker Xamar jarri da, hor pare bat pausu batzera egin behar izan ditu, eta gero eskuinarekin ematera joan da, ez du pilota gozatu, beko koltsoira 4 eta 9. Ez da gula asko galtzen baina, oindu indezkide da. Bai, ies egindako izan da, Loza ematera joan da, eta horrelakoetan bizi ateratzen da pilota frontisetik, eta... Atropellak, no, bera? Bai, jartzak kostazaio Igoari, eta azkenean ezin eraman. 4 eta 9, Ander Etxaniz zake egiteko gertu. Eskuinez zake egin, airez sartu da Igoa, eskerrez txokoan luze Etxanizek, Igoa, eskerrez pilota atzeratu guran, botera jarriko da Etxaniz. Pilotak da loratuz, atzean jarri du, Lozarentzat aukera, eskuinez, esker paretaren bila, eskerrez Ugarte Mendia. Botera jarriko da orain, Etxaniz. Txokoan luze jokatzen ahalegindu da, Igoak eskerrez pilota atzeratu, 7 erdian gora berriz ere Lozari gozatu du bai, baina berriz ere goiko txapatik gora, 10 eta 4. Goizen belarrai altzaute larrai forza euskero hori mazten da. Goizen bekora iko euskero lantzin batea fallak. Neurri hartu behar, berdeari. Frontizari. Gortzak gitxia arrizgatu da biz. Gortzak partidu seguru egiten da biz, da arrizgau gari. Eta urdineko estantzera arrizgau egiten da, eta ez tira asmatzen ari. Ez, galdu egiten da. 10 eta 4, ari dira irabazten Igoa eta Ugarte Mendia. Hor da sakean. Bolea sartuko da Etxaniz, Ugarte Mendiaren aukera, 3 pilota atzeratu, 8an Loza, 3 erdian. Pilota atzeratu duena Igoa izan da, 7tik Loza. Bolea sartuko da Igoa. Botera Etxaniz, pilota atzeratu, 6 erdian. Ugarte Mendiak eraman pilotaren bila doa Etxaniz, pasatzen utzi du, eskuinez Loza. Boleaz txokoan Igoa, Etxanitzek eraman, baina kendu ezin, txokoan utzi du Igoak, bikain kantxak kubrituz Loza, eta gaina pilota atzeratuz, orain Etxanizentzat aukera, txokoan luze jokatu du, eskerrez efektua emanez, orain pilotaren bila doa, pasatzen utzi du, eskuinez pilota atzeratu Lozak, aire sartuko da Igoa, Etxaniz botera, bipareta efektuarekin, arrizkatzen ari da Etxaniz, arrizkatzen ari da aukera duenean, orain ere bipareta efektuarekin, zuzenen txapara, ez dute, tanto alusatu gura, 10 eta 4. Bai, arrizga euskero, gorrez egiten da bizen partidu, eta Ugarte Mendia bondo jogatzen da bil, pelota ipi ez du galdu. Ez du galdu, alerik ere ez du galdu. Ez du arrizketan goizen be, pelota zularra ikotera bestabil, eruten da eukerak itxi moten kontra dezu, bai. Kontra dezu beda enredetan bada, euroke bape arrizgeu barik partidu dutara. Bai, 11 tanto egin dituzte gorriek, baina egindakoak gutxi izan dira eta aurkariak galdutakoak asko kasu honetan. 11 eta 4. Sake egiteko gertu, Josu Igoa. Pilota hori ere bada. Ez galtzea garrantzitsua da. Ugarte Mendia pilota atzeratu, 6an, sartu egin zaio Lozari, baina ondo moldatu da, botera jarriko da orain Igoa pilota atzeratu, 7an, eraman egin du Lozak, esker gantxoa Igoak, Zabaletik Etxanizek pilota bildu, Igoa boleaz, txokoan Etxaniz, 3. kuadroan, txokoan luze, Igoaren bila, Igoak eskerrez atzeratu, Loza 7an. Moztu egin du, gaizto jarri dio Igoari, orain Etxanizek zer egiten duen, esker gantxoa, oraingoan bai, asmatu du Ander Etxanizek, lehenengo bikain moztu du Lozak, behartu egin du Igoa, eta gero, 3. kuadroan, kantxaren erdian, Etxanizek esker gantxo neurtua egin du, ezin Igoak eraman, 5 eta 11. Bueno, ondino ez da berandu be, bai, Ondo joan da orain pilotaren bila, Etxaniz, Ez dutza kendu Etxaniz iztu paso ganetik eta ondo aprobetxatu, inguen ondo aprobetxatu Etxanizek, arrizgau bait eta tantu egin behar. 5 eta 11, horrendik ere gorriak nauzi.
Ander Etxani zake egiteko gertu, baina horre kontrakantxa zikatzen ari dira. Horre Igoak utzi duen izerdia, kentzen ari dira. Epaiak egin du lan hori eta orain bai. Baimena eman dio Ander Etxanizi zakea egiteko. Eskuinez pilota atzeratu Etxanizek. Bolea sartu da Igoa, eskerrez orain Loza pilota bederatzira, behartu egin du Ugartemendia, honek bikain berriz ere goiko Lozaren bila. Bikain Ugartemendia orain Loza, zazpitik eskerrez. Pilotaren bila Igoa ez pasatzen utzi du. Ugartemendia dominatzera pasatzeko aukera, pilotakada ona da, eskerparetan sartu egingo zaio Lozari. Eskerrez, nahiko egin duen ematearekin, botera jarriko da, lauan Igoa, pilota luzatu bederatzian, Lozak jaso, Igoa pilotaren bila doa, txokoan utzi du Hilda, Etxaniz iritsiko ote da, iritsi da bai, Igoari entregatu, pipareta efektuarekin, iritsi eginda Loza, eskerrez orain jarriko da Igoa pilota atzeratu, Etxanizek ere bai, zazpian Ugartemendia, ondo defendatu dute orain Urdinek, Lozarentzat aukera, eskuinez pilota atzeratu, esker pareten sartuko zaio Ugartemendiari, baina ondo moldatu da Loza. Ez du behar den moduan gozatu, zazpitik Ugartemendiak ies egindakoa da, Zabaletik bildu Etxanizek, pilotaren bila doa Igoa, pasatzen utzi du, ondo kubritu du kantxa. Kasu honetan Ugartemendiak, zeitik Lozak eraman, ez ditu hankak behar den moduan jarri, eta nahikoa lan, orain sortzitik eskerrez Loza, lauterdian Ugartemendia pilotak da bikaina, bederatzira Lozak nahiko egin du, Igoa pilotaren bila txokoan utzi du bikaina gorrien tantua. Hau da pilotan egin behar dena, lehenengo dominatu, Ugartemendiak egin duen moduan, eta gero bukatu, Igoak egin duen moduan, txokoan goxo-goxo utzita, 12-5. Igoa eta Ugartemendiak gaur da bizen modun pelotan ninja partidu ez dira zaila da, ez da arrizketan ez ebe, da ondo dekenien, tantu amaitzen da, eta gero estantzien bestiek galtzeituenak apuntou. Bueno, batxeen hartzera berriz ere Urdinak. Partidu zei dizu iten gorrizek, Bai, ondo jokatutakoa, eta hau ere... Lehelo kedezei bape, garrez gautan, baina txukua ondo egon nien Igoak baten bat, da gehiago harriz gado Ugartemendiak hemendik atzetik restuan, goiko txapa ondun joda, benien peligrosu da, pelota da zue hemendik atzetik aran topera jotie, ondo urtotze bizek eta ondo. Bai, 12 eta 5, momentuz ondo merezita, ari dire irabazten gorriak, gehiago ari dira jokatzen. Gehiago, ari jokatzen da, seguru. Bai. Da gitxi arrizgete. Inoskuten da arrizgau asko eta irabazten da hori peligrosu izaten da, bai gero. Ez da bezea arrizgetan. Lehen aipatu duzu, gaur egungo pilotan arrizkatu barik, jai dagoela esan zuela Bakaikoak, zu zezara, legezarreko pilotaren aldeko alegia gutxiago arrizkatu eta gehiago jokatu edo nola ikusten duzu pilota? Ez, niri guztetat, apur bat tantu dominitan da nien amaitzia. Alperrikako arriskuak hartzea ez? Alperrikako arriskuak hartzea, partidu txarto bat doien orduen eiti eso zer bien, berostantzien honek iten da partidu klasio. Arrizkau gutxi, ondo hartzen da nien amaitu. Enrique, baina gaur egungo pilota zaleak ez du nahi hori, nahi du tikitaka eta... Bai. Oin be txapelketetan nola jogatzen da, Oin, jaize dienin da telebistatik... Beste kontu bada, ez? Partidu ikusteko eta lehen esaten hogein da. Erasoen da bizen bi ipinit, saki tanto eta sake remati eta tita eta amaitute. 12 eta 5. Igoa eta Ugartemendi irabazten. Errestuan Loza eskerre gantxoa Igoak, Zabaletik moztu Etxanizek, eskerrez pilota atzeratu Igoak, Etxaniz orain, zazpitik Ugartemendia, altuera emanez, bere pilotakadari, 6 erditik Loza, horre bien tartera, ondo Ugartemendia, oso ondo ari da kantxa kubritzen Ugartemendia, oso adi dago eta... Bai, momentuz ia oparirik egin gabe. Etxaniz, erasora pasatzeko aleginean, Igoak Zabaletik moztu kontrarazoan. Orain Igoaren aukera pasatzen utzi du, keinu egin du, pilotakada ona Ugartemendiak, boleaz sartu da Loza, botera Igoa, eskerrez Loza, bikaina pilotakada. Igoak atzeratu, lauan Etxaniz, honek ere pilota atzeratu, zazpian. Ugartemendia, eskuinez, Loza, 6 erdian.
Esker gantxoa Igoa, iritsi eginda Etxaniz, Igoak orain bolea zindartu txokoan, jaso, Lozak, Esker Sotamanoa, Igoak, defentsalanean Etxaniz bikain, ea zer egiten duen Igoak, ez du behar den moduan gozatu, eskuin Sotamanoz Etxanizek, honek ere ez du gozatu, txokoan luze Etxanizek, eta azkenean tanto! Urdinentzat, Igoak izan ditu, 3 bat aukera tanto amaitzeko, bikain defentsan Urdinak, eta azkenean Ander Etxaniz izan da Eskerrez efektuarekin txokoan tanto egin duena, tanto polita, 6 eta 12. Bai, tanto analize euskero aurretipe, defentsan ondo bildi Urdinek, da han Loza aurrera junde zuluek ubritzen ondanien ganetipaz intente doa bizek eta eskumiaz dezkerra ze ondo defendidu dan pelota biten. Bai. Da geratzen intantu amaitu izan. Eta Eskerrez eraman duenak armaiatik ere txaloa jaso ditu, Bai, eskumiaz be, ondo bolean da. Horrek asko esango dugu, aurrelari zeintzen zulora sartu. Da eratzeti paseti intenta du kontradizuk eta aide holan defenditzea. Bueno, 6 eta 12. Gorriak irabazten. Ander Etxaniz, zake egiteko gertu. Hor da Bergararra, eskuinez, bote azeita erdian, Eskerrez, Ugartemendia pilotaren bila joan da Etxaniz, baina errestuan ezin Ugartemendiak txapara alegina 7 eta 12. Igol izan zen lehenengo peloti galtzen da. Ba, kaso, bai, lehenengo espada bigarrena izan da, gehiago ez. Ugartemendia pelota gitxi galdu. Bai, oso seguru dabil. Alkizako Gaztea. Bueno, beste tantu bat Urdin, 5 tantura gerturatu dira, partida dagoela iritzi aldiozu, Enrique oraindik ere. Ni pentu batza rekuperetan hasi dila Urdinek, hor batxetxoa paso dabe, baina. Sakean Etxaniz, errestoan ondo Ugartemendia pilotaren bila Etxaniz pasatzen utzi du Lozarentzat aukera, ies egindakoa, ondo Igoa. Lozarentzat beste aukera bat, oraingoan hobeto gozatu du, 8an Ugartemendia eskuinez. Botera jarriko da Etxaniz, 4an, pilota atzeratu guran, Igoa pilotaren bila, pasatzen utzi du, Ugartemendiak eskuinez. Eskerrez Loza, 7tik eraman, botera jarriko dena, Igoa izango da, moztu egin du txokoan, baina ez du behar den moduan egin jokaldia. Orain Ugartemendia, pilota atzeratuz, pilota kasu honetan Lozak eta ondoren kale egin dute Gorriek, 8 eta 12 Enrique gerturatzen ari dela Urdinak. Bai, apur bat rekuperu dile, esala, batxetxoa paso da, aber segitzen da nortze martxan. Bai, berriz ere norketan sartzen ari dira Urdinak, pentsa, 12 eta 5 galtzen joan dira, bueno, azken 3 tantoak errenkadan, 4 tantura gerturatu dira, eta hortxe da, berriz ere sakerako gertu, Etxaniz, gainera sakez egin du bigarrena, 9 eta 12, orain txakalaldia momentu txarrak Gorrientzat. Bai, Ugartemendia boingu eruteko molko peloti izen dugu, ez dago ondoa zarta dute, bueno, a ber, zela, ze ikusten. Orain arte oso seguru ikusi dugu Gorka Ugartemendia, baina azken saketan barazo gehiago izan du eta horren ondorioz Urdinak gerturatzen ari da. Asmatzen ari da orain saketik Ander Etxaniz. Hor da, Bergararra. Eskuinez, Eskerparetetik ondo aterako zaio Ugartemenderi, Eskerrez oraingoan ondo bildu du. Ezin Etxanizek aire sartu, eskuinkada ona Lozak, 9an Ugartemendia, 5etik pilota atzeratu Lozak, Eskerrez. Ugartemendia, bikaina! Bigarren kuadroan Ander Etxanizen Esker gantxoa, kantxaren erditik egindako Esker gantxoa izan da, txapaineko bikaina, 10 eta 12 hortxe errepikapena Enrique, Lozaren pilotaka da bikaina izan da, Bizkarra erakutsi du Ugartemendiari eta gero nola joan den pilotaren bila Etxaniz, bigarren kuadroan Esker gantxoz, kantxaren erditik, entzun dugu armaiatik, 10 eta 12. Bai, lehena esaten zamun, Eskerra ide jot eskutok, pelotia. Eskutatu egin du, alaxe da bai, eta Etxaniz ere berriz ere jokoan sartzen hasi da. Bai, Urdinak atza paso dabe, txakalar litxu paso dabe, bai atza rekupero ingea.
Bueno, pentsa, bina onda neurketa, gero gorriek abantaia onditxo hartu dute, 9-3, 10-4, 12-5 ere egon dira, baina azken bostantuak errenkadan egin dituzte urdinek, eta horren ondorioz, pitantora gertu datu dira, 10-12 hortzik ikusten dugu, Pablo Berasaluze, beste lagun batekin berbetan, azalpenak emanez, 10-12, Etxani, zakera. Abai hartu du, aurkarian on dagoen begiratu eta zakea egin du. Eskerrez bildu Ugartemendia, pilotaren bila Etxaniz, pasatzen utzi du Loza, bostetik eskerrez. Zazpian Ugartemendia. Zazpitik Loza. Zazpian Ugartemendia, botera orain Etxaniz. Zeitik jarriko da Ugartemendia, pilota atzeratu, sortzian Loza, pilotaren bila igoa, baina pasatzen utzi du, Ugartemendiak eskatu egin dio, dominatzera pasatzeko aukera, pilotaka da ona, margarren kuadrotik, eraman, jaso egin du Lozak, eskerrez igoa. Orain gorriak dominatzen ari da, tanto hau, ondo Loza. Zazpitik Ugartemendia, sartu egin zaio apur bat, Etxaniz zentzat aukera, bipareta efektuarekin, igerri egin dio, igoak eskerrez Etxaniz, nahiko egin du eramatearekin, Ugartemendiaren entzat aukera. Pilota atzeratu, 10-etik Loza, eraman. Botera jarriko da igoa, laugarren kuadroan, eskerrez indarrean Zabaletik, Etxanizek bildu, boleaz jotzeko keinua egin du igoak, baina ez du jo, orain Loza, zazpitik Eskuinez. Ugartemendia, zeita erdian, Eskuinez, hau ere. Loza, igoak sartzeko keinua egin du, baina atzelariari utzi dio, ondo orain Ugartemendia, 8 erditik Loza, igoa pilotaren bila, esker gantxoa ona da, behartu egin du Etxaniz eta ezin jaso. Iritsi da bai, kontrakantxara, baina ezin jaso, esker gantxo ona. Kasu honetan igoak 13-10. Bai, ondo landiko tantu, nik uste eta maloko tantu hori da. Ondo landu eta amaitu ondo. Bueno, hori egin dute gorriek, eta zuzenean saskira. Hori da esatakona txapelketako tantu. Txapelketako partiduetan, profesionaletan behiten dan tantu da. Manteni du tantu eta entregadia harrapetan da nien, aprobetxo. Hori da. Lehenengo dominatu eta gero aukera dagoenean amaitu. Eta hortxe berriz ere, euren gustoko pilotarekin gorriak, ze bost eta utxeko takada egin dute urdinek eta... Bai, urratu india. Bai. Eta momentu baten, eurak nagusi dominatzailea. Kantxan, baina, azken tanto ondo jokatuta gorrien alde, 13-10. 3 tantuko errenta dute, igoak eta Ugartemendiak. Pilota aldaketa. Eta... Zakea egiteko gertu, Josu igoa. Ze pilota klaseko komunitzaio bikote bakoitzari? Nik oin igoak inabena partido ez dago etxatalarrei guztutan. De pelota motela eta... Erne, esker gantxoa igoa, jaso egin du Etxanizek, txokoa Zabalen utzi du igoak, iritsi egin da Loza, pilota atzeratu Ugartemendia, laugarren kuadrotik eskerrez Etxaniz, igoa botera jarriko da, pilota atzeratu, boleaz Etxaniz, Eskuinez igoa, benetan defentsa bikaina erakutzi dute urdinek, hortxe igoa pilotaren bila, eskerrez hartu egin zaio Ugartemendiari, baina ondo moldatu da. Lautik pilota atzeratu Etxanizek, zazpian Ugartemendia, Eskuinez, Zabaletik Zabalera, Loza pilota bildu, bolea sartuko da igoa, txokoan behartuz Etxaniz, igoarentzat beste aukera, pasatzen utzi du kasunetan, 5. kuadroan, Ugartemendiarentzat aukera ona, bolea sartuko da Loza, beste aukera on bat Ugartemendiarentzat, Eskuinez orain bai pilota atzeratu, eta orain atzera joan da Loza, eskerrez, 9. kuadrotik, nahiko egin du, botera jarriko da igoa, botera jarri eta pilota atzeratu, zazpitardian, sartu egin zaio Lozari, nik uste ja lanak pilatu egin zaizkiola, nekea ere agertu dela, eta horre ezin izan duela eraman, 14-10. Bai, oingo tantu nipen dut lanak pilatu dago zela. Nekie igerrizakola. Bai, horre alegin handia egin dute defentsan, bai. Eta azkenerako bordaindu egin dute. Da tanto luzio, bai. Bueno, 14-10 berriz ere...
tartetxoa, lautantuko errenta, gorrientzat. Horda Loza. Igoari pilota eman, eta hau sakea egiteko gertu. 14 eta 10, Olazar txapelketan gaude, Zaldibarren final laurdenak. Txapelketa ere, une erabakigarrian sartzen. Afizionatu mailako pilotaririk onenak dagoeneko lehian. Ondo errestuan Loza, eskerrez, pilota atzeratu, Ugartemendiak. Zeiterdian Loza, eskuinez, bizi. Ugartemendiaren aukera, bikaina pilotaka da. Bederatzi terdian, Loza ondo, eskuinez. Botera jarriko da Igoa orain. Lauan, pilota atzeratu. Zortzi terdian Loza, eskuinez. Pilotaren bila Igoa, esker gantxoa, ez da ondo jotako izan. Hala ere iritsi eginda Etxaniz. Eskuinez Ugartemendia, bolea sartuko da orain Etxaniz, txokoan utzi du, eraman egin du Igoak eta gero, horre zepoan harrapatuta zeukala pentsatuz, berriz ere botera bipareta efektuarekin egiten ahalegindu da Etxaniz, behin eta berriz egiten ahalegintzen den jokaldia da, konfiantza handi dauka jokaldi horretan, baina gaurkoan ez da asmatzen ari, 15 eta 10. Hirugarren apen dut botatzen da, Laspide. Horrek erakusten du, fedea badaukala jokalde horretan, eta era berean gaur ez dela asmatzen ari. Ez da zaurtuta. Horrek, Aspire bota joan tanto, bi tanto inbalitute besti pelotan segidu, tanteu beste modu batea gongo zan. Egia da, Igoa horre txokoan zepoan harrapatuta zuela, eta ondo egin ezkero, Bai, gaia lehenengo buenen, bida. Hori da, ez dago besterik, bestela jai dago. Anipentat, gitxitxo arrizgo garren bet tanto ingo dala. 15 eta 10, sakera Igoa, aire sartuko da Etxaniz, Igoak txokoan luze, eskerrez Etxanizek pilota atzeratu. Hor da Ugartemendia, eskuinez pilota luze, bederatzean Loza. Jaso pilotaren bila doa Igoa, pasatzen utzi du Ugartemendiak eskuinez. Loza, zazpita erditik, eskerrez, botera jarriko da orain Igoa. Eskerrez, Ugartemendia, zeitik Loza, zeiterditik Ugartemendia, Loza, ies egindakoa ez da pilotara ondo jarri, eta beste bizpeiru opari, eta berriz ere zeitan duko errenta 16 eta 10 gorrientzat. Ne pentsatot, nekia, egerteako la Lozai. Nekien sintomak txarrak esaten dira. Bai, gauza asko eta onak egin behar dituzte urdinek tanto egiteko, eta gorriek aparteko, arriskurik hartu gabe, tanto asko egiten ari dira. Bai, botileruen esaten ongena hor dauz, botileruek. Bai, Jokin. Gurasuek botileru iteko, botileru bakarri beste dira, ez den? Ez, eta ikusi duzu Jokin ez, semeari herrieta eta atzelariari animoak. Konfiantza ere horrengo data. Herrita etzan izango, nipen ondo bota da, bela, ez dotzala ondo urten. Hortxe, adierazpena, azalpenak ematen, eta horre erakusteko dago, eta gazte hori ikasteko daude. Ez dago besterik, horre entzun egin behar zaio takien ari. Ni nire iritxizez ez dugu, txarto ez dugu inare jugada. Ez dut ondo urten, mala suerte. Baina egin beharrekoak ziren. Bai, inbiarreko ziren. 16 eta 10. Gorriak irabazten, bina gonda markaioa, gero 7 eta 3, 11 eta 4, 10 eta 12 gertuatu dira urdinak, baina azken lautantoak Gorri 16 eta 10. Alde polita Gorrientzat. Bai. Da ero, egiten da bizene, joko klase egiten ibite honi niogezen. Hortxe da, sake egiteko gertu. Igoa, Josu. Aire sartuko da Etxaniz, Igoa pilotaren bila, pasatzen utzi du Ugartemendiak pilota atzeratu. 7 tardean ikututa zetorren pilota ondo utzi du Lozak, pilotakada bikaina orain Ugartemendiak, ezin eraman. Pilotakada bikaina izan da, altuera eman du, baina batez ere norabide egokia Ugartemendiak, ezker paretan sartu zaio Lozari, ezin jaso horre bezagain joten ahalegindu da, baina ez du behar de moduan gozatu, 17 eta 10. Badoa, azkenean lausten ari da neurketa, Harrike. Bai, eusten ari da.
Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu, Josu Igoa. Gentia ikusten gabizen partidu espozik, Naiz de tante duen aldi itara, baintzete pelota de galein egiten ikusi. Bai. Aldan haiten pelota de eta, bueno, galdu ikin dabe, iroaz ikin dabe, Lanerako daude, laurak. Lanerako daude. Bueno, horre esker Sotamano zerrestuan sartu du Etxanit, kateatu egin zaio eskuan eta pilotak iez egin dio, 18 eta 10. Indarra bai, eman dio, baina kateatu egin dio eta norabide okerrarekin. Bueno, baitaren batean 8 du korrenta lortu dute, hori ere egia da. 18 eta 10 ari dira irabazten Josu Igoa eta Gorka Ugartemendia. Alde handia dute, abantaila handia. Arrestuan Loza pilotaren bila, Igoa esker gantxoa, zabalean zain kontrasoan jokatzeko Etxaniz, Loza orain eskerrez, Ugartemendiak eskerrez atzeratu, Loza zabaletik. Pilota mostuz, boleaz Igoa, botera Etxaniz, ematera joan da, ez du gozatu, beste regalo bat, 19 eta 10. Gauza politak bai, baina akatsasko ere bai. Bai, akatsasko. Nik uste dut lehenengo tantuetan, otzotzien gogorrei jokatik jula tanto bi. Komentau behia, holako tantu asko zileik laguntau behia. Holako beteka batzu lehenengo tantuetan, gero igule besti errekuperetan. Gero ordaindu egiten direla, ez? Bai, gero faturi ordaindu egiten da. Bueno, bai, 19 eta 10. Ez que hasi eri oso, noa, esen da, jota Bai. da danak, horrek hasierako tantu gogorrok, gero faturi gero txoak hartzen da. 19 eta 10, sakea Igoak, errestuan Loza, 8tik, pilotaren bila Igoa, ez du behar den moduan gurutzatu, eskerrez pilota atzeratu Etxanizek, lauan Ugartemendia, 9tik Loza, altu ere emanez, hortxe da, 5 erdian Ugartemendia, Lozarentzat aukera, apur bat motz geratu zaio pilota, eskerrez orain Ugartemendia. Ugartemendia, eskerrez, eskumo ondo. Oso ondo ari da jokatzen, oso ondo ari da jokatzen. Gozatzen ari da, altuera ematen ari da, eta partida osoa jokatzen ari da. Eskerrez Igoa. Eskuinez Loza, hor da orain Igoa ez du gozatu, iez egindako Etxanizek, iritsi eginda Igoa, esker Sotamanoa Etxanizek, pilota bostean jarri du, Ugartemendiak eraman. Hor da Loza, apur bat motz geratu zaio, txokoan utzi du Igoak, Lozak ondo kubritu kantxa, Zabalera naita. Loza orain erasoan, txokoan luze moztu du, eskerrez, eraman Igoak, Etxanizentzat aukera, Zabalean luze, ezin eraman azkenean Igoak izan dituzte urdinek aukerak, hor hasiera batean Loza bera erasoko hor tanto amaitu guran, eta azkenerako Ander Etxaniz izan da, kantxaren erditik Zabalera naita bota duena indarrean, sartu eta iritsi da Igoa, baina ezin bildu, 11 eta 19. Nik Etxaniz epentot akordobako loingun borma, bizo joti, ez da atrebido. Ja, konfiantza aldut, ez da? Ja, konfiantza aldut, eta Zabalera moztu du, lehenengotan ipinaren posturia. Bueno, 11 garrena, urdinentzat, baina urruti daude gorriak. 19 tanto egin da dagoeneko. Hemendik aurrera, perfecto egin beharreko dituzte gauzak baldin eta... Pare bat iri bat tanto ingo ditu, partidu itxuretu bat emonda. Bueno, hortxe da. Gente posik etxate Europe ipen dut, honako txapelketa baten hiru partidu da jokatzea, ez da... Ez da erreza. Azpitik hazik onaino alegetik ez da papel txarreki. Lozak entregatu, Igoak nahi duen egiteko aukera, txokoan ez du ondo bukatu, txokoan luze Etxanizek, bipareta kontrasoan Igoak, Etxanizek txokoan, utzi du eta hor tikitaka horretan eskerrez txokoan deja da egiten alegindu da Igoa, ez du asmatu txapara bere alegina, Etxaniz bere ez zegoen konforme, berak egin duen jokaldiarekin, baina, bueno, bazkenean Igoak alegin duen 12 eta 19. 12 eta 19, nipen dut argizuko da lehenengo Igoena, mala inabena, falta inabena. Bueno, azken tanto ondo jokatutako ez da izan, ez urdinen partetik, ez gorrien partetik. Ez, ondo tanto biek ikusti. Hor da, Ander Etxaniz sake egiteko gertu.
Eskuinez, esker paetetik ondo aterako zaio Ugartemendiari, bildu, Loza eskuinez sartuko da, lagoren kuadroan, pilota atzeratu, zazpitik eskuinez Ugartemendia, zeiterdian Loza, pilota atzeratu guran, zazpitik Ugartemendia, purba sartu egin zaio, baina ondo moldatu da zeiterditik Loza, pilota kada ona, zazpitik Ugartemendia, Loza orain, zabaletik pilota bildu, Ugartemendiak aurrera egin, eta bosgarren kuadroan, gola, ematera joan da, ez da konformatu jartzearekin, eta gola. Ez da ondo jarri pelota, apur bat, ez da, deskordineute junta, eta gero gola jo daude. 13 eta 19. Bai, horre batzutan zuzen jokatzea erraza izaten da, baina apur bat pilota eskerpareita ikututa datorrenean, edo eta bote irregularra egiten duenean, gauzak zaildu egiten dira. Hala ere, Ugartemendia serio eta ondo jokatzen ari da, Gorrez ipisik ondo, 13 eta 19. Txaniz. Aire sartuko da boleaz Igoa, Etxanizek aukera dauka, txokoan ez du gozatu, Igoak txokoan luze, Loza iritsi eginda, nahiko egindu, Ugartemendia, apur bat lo, kasu horretan, baina azkenerako iritsi da, Lozak pilota atzeratu, 8 tardian, Ugartemendiak altuera eman, eta kendu, Loza, pilota gada ona, 9 tarditik, Ugartemendiak, jaso pilotaren bila Etxaniz. Pasatzen utzi du, eta ara, laugarren kuadroan eskerpaetean sartu zaio Lozari, eta erasoko tantoa zena, dominatzen ari zirena, bazkenean gaiztotu, eta tantoa gorri, 20 eta 13. Eure dominitan tantu, eure galdu, da pena garritze. Horre, Etxaniz pilotaren bila joan da, bigarren kuadroan ez sartzea erabaki du, atzelariari ustea, eta Carmelo Lozari, laugarren kuadroan eskerpaetean sartu egin zaio, eta ezin pilota... Bastartu diako da. Bastartu egin zaio. Ezin eraman. 20 eta 13, gorriak irabazten, Igoa eta Ugartemendi irabazten. Bate makinili begirongo da, eunde berro eta marre du. Bada zeuzer, hortze da, sakia egin du Igoak, errestoan Sotamano Etxaniz, gero Ugartemendia pilota atzeratu, 8 tarditik, Lozak eraman botera jarriko da Igoa, txokoan luze moztu, bipareta efektuarekin Etxanizek, horren gustoko duen jokaldi hori, orain lanak Lozarentzat, Igoarentzat aukera pasatzen utzi du, Ugartemendiak ez du gozatu, baina gaizto jarri dio Lozari, eta honek ezin eraman, bizi etorri zaio, gozatu bariko pilota izan da, baina bizi atera da frontizetik, bosgarren kuadroan gainera baztertu egin zaio, eta ezin eraman, 21 eta 13. Zuerte txarra ukikin da bile Loza, pelota asko baztertu itxotzez da. Gero bera behemoten juten da, beti gara eskuz hartute buena egiten barik, eta hor gauzabi juntetan dira. Bai. Hori da, eta egia da azken bi tantoetan, berez eurak dominatzen ari ziren tantoa, gaiztotu egin zaiela, baina, pilota hori ere bada. Eta kasunetan, gorrien mesede, hortxe, azken sakea egiteko gertu, Josu Igoa, 21 eta 13 irabazten Igoa eta Ugartemendia. Hor da, sakea Nafarrak egindu azken sakea, eskerrez Loza, Riosarrak jaso, orain Gipuzkoar bat, Ugartemendia ez du gozatu, beste Gipuzkoar bat, Etxaniz, eraman, Igoak eskerrez zabaleratu, Etxanizek eraman, Igoak txokoan, bien, erdira, ezin eraman, ez Etxanizek, ez eta Lozak azkenerako neurketa amaitu da 50 minutuko lehiaren ostean, 22 eta 13 nagusitu dira, Josu Igoa eta Gorka Ugartemendia. Enrique. Bai, ni bentot azkenengo tantu igerri dara neki daula, da neki etxik galdu da dela, baina ni jentie konforme gatuko dala bentot. Jentie iun partiduaz konforme. Baina protagonistetako baten bat gerturatzerik badaukagun, hortxe ultraoska bat hartzen ari dira, une batetik bestera etorriko dira, atxen apur bat hartu eta gurera, irabazletako bat, kasunetan Gorka Ugartemendia etorriko da, hementsa daukagu Alkizako atzelaria partida eharra jokatuta, posik egongo da, seguru gaztea, Gorka Gabon eta zorionak. Eskerrezko. Ondo jokatuta garaipen eskuratzea baino gauza eharra horik ez dago. Hasieran pixka kosten, pelota nahi zulek akin bote handia etxezen, da
kostentzi jartzen partiu, baina gero bideok parejatu zela beharkietu eta bukaeran kostata, baina irazita oso pozik. Bai, bina egonda berdin duta neurketa, gero takadar bat egin duzu eta abantai hartu duzu, 12 eta 5 ere aurratu zarete, baina hor, tarte batean, Etxanizek eta Lozak ere asmatu egin dute, 10 eta 12 gerturatu dira, hor zer pentsatu dugu? Larri ginen, da hor, nizan pelota kanbiatu zuen, da oso peligroso gartzen zen, da tantok errexitxe zituen, da azkenean tanto gukin dut, eta oso guztua irazita. Serio jokatu duzue, opari gutxi eginda, eta horrela 22 iristea errezago izaten da. Ni normal utxak eta iken artisti izeten ez, baina gaur guztua indako partidun utxak gutxi. Josuke igual ez du oso nona izan, tanto bukatzen, baina utxak gutxi ditu eta oso guztua. Horka, final erdietan, Olazar txapelketan bada zerbait? Lehen urtean aurreneko partidun oso ezko detxago nintzen, da aurten mintzat aurreneko irazio eta urrengoan zemo zaitzea. Segi lanean eta ia urrengoan ere saria lortzen duzuen. Eskerrik asko eta gozatu. Eskerrik asko zuri. Hauetxek Gorka Ugartemendiaren esanak eta gaurko protagonista nagusiarekin batera, balorazio egiteko momentu ere iritsi da Enrique, lehen partidan Eki Irribarriak irabazi du, bigarrenean berriz, oraintxe entzun berri dugun Ugartemendiarekin batera, Igoak ere lan polita egin du, eta azken finean, gaurkoan oparik gutxien egin duten pilotariek lortu dute garaipena. Hori sarri bazten da, oparik itxin itzen dena generalin irabazten dute. Leuterdi barrun be, Kortazarrek euki dugu onako zertxo bat ondo bide dana eta tantu mordu zei jen jaura, baina galdu Irribarria pinoke jen jau, Irribarriako beto joatu dute partidu irabazi. Gaur ere gozatu dugu, gaur ere ale bikainak eskaini dizkigute pilotari gazte hauek, etorkizuna badagoela ikusi dugu gaurkoan ere, eta Olazar txapelketak aurrea joan ahala, gero eta talentu gehiago erakusten digu, eta esandakoa, dagoeneko txapelketa une erabakigarrian sartu da, horrek esan gura du, afizionatu mailako pilotari ikonenak ere gerturatzen ari direla Zaldibarrera, eta gaurkoan armaietan giro bikaina, kantxan esandakoa, benetan pilotakada eta tantu bikainak ikusi ditugu, eta hori da helburu afizionatu maila zuen gana gerturatzeak aurre lortu dugu, eta ia hurrengo gazteetan ere hementsi izango gara afizionatu onenen berri emateko. Gure partetik besterik ez, eskerrik asko, Gabon eta datorren astera arte. Gabon.